Naiz irratian, bigarren kafea. Entzuleak dagoeneko hasi dira, zorionak 300 saio eta jarraian goiuri resaka dauka eta horrelako gauzak esaten. Bai, 300 saio, baina gauza batzuk ez dira aldatzen, ze gure sintonia entzun orduko Amaia Arrasendegi Luzek hartu du sustoa. Arratsaldeon guztioi eta gaur noski gonbidatu berezi bat dugu gurean 300. bigarren kafe honetan eguzkia. Eki, Lorentxo, honela hasi daiteke astea pozik eta alai bazen garaia eta bagenuen beharra. Egoera nabarmen hobetu da, baina hainbat lekutan garbiketa lanek jarraitzen dute. Adibidez, Nafarroan, Ebro ibaia bere ibilgura itzultzen ari da, pixkanaka, baina alerta egoeran jarraitzen du Castejon parean. Hala ere, egoera hoberuntz doa Nafarroako gobernuaren arabera. Pixkanaka, ez negu arraro hau atzean utziko dugu. Noski, gainera gaur, abenduaren 13 da, Santa Luzia eguna. Eta badakizu ezer dioten, ezta? Santa Luzi, gaua moztu eta eguna hasi. Jaren 13 talarun batean, Santa Luzi gaueko afari batean, aukera jarri ziren eskaparatean. Berez gaur egun handia izango litzateke Urretxu eta Zumarragan. Han Santa Luzi feria ospatzen dute, urteko feriarik garrantzitsuena. Hainbat lehiaketa eta erakusketa antolatzen dituzte, besteak beste ganadua, errezil sagarrak, ardoa eta kapoiak. Bi herrien arteko muga ezabatu egiten da urtero abenduaren 13an, baina aurten ez da ospakizunik egongo. Udalek azoka bertan behera uztea erabaki dute, koronavirusaren tasa altua dela eta. Orozkon aldiz asteburuan ospatu dute. Urteroko zita berreskuratu du Orozkok COVID-19 pandemiak eragindako geldialdiaren ostean. Larun baten egin zuten Santa Luzia azoka, tokiko ekoizle eta artisauekin. Bai, baina ez dute terreina arrazako behien txapelketa egin COVID-19 eraginagatik. Horatzen txikitan, oraindik lotan nintzela, aita goizeko bostetan, behia jazten hasten zela, ama onduan zeukala, amak laguntzen zuela, etxez etxe aditzeko. Tira, eta gainera, gaua moztu eta eguna hasi, bakizu oikizurra dela, Amaia. Claro. Ixo. Esaera zarrak errespetatu egin behar dira. Bereziki interesatzen zaizkigunak. Eta eguna luzatzaren asunto honek sekulako interesa pizan dugu. He fills his glasses up to the brim, and he'll pass the cards around, and the only pleasure he gets out of life. Entzuten ari garen hau, Bob Dylan, euskaraz irakurtzeko aukera izango dugu. Elkar argitaletxeak Jokin Zaitegi sariketaren azken 2 emaitzak aurkeztu ditu gaur astelehen honetan. Irabazleak 100 kantu, Bob Dylanen kantuen hitzen bilduma eta Basairisa Louis Gluck poetaren liburua izan dira. Urtero antolatzen da sariketan literaturaren Nobel sariaren irabazleak euskarara ekartzeko 100 kantu Xavier Paiak euskaratu du eta konpositore, interprete eta letragilearen 100 aleko antologia da. Basairisa berriz, Louis Gluck 2008ko nobelaren irabazleak 93an argitaratutako bilduma da, eta Garazio Ugalde Pilabeak euskaratu du. Arria, isilik udazken guztia, isilik garrasirik latzena, Entzulen mezua jasotzen jarraitzen dugu, eta egun on diote, bai, egun on zuei ere, hementxe gustora gabiltzago. Entzuten ari garen hau, Estitxuren kantua da, baina noski, arkaitzka noke itzulitekoa. Hala ere, jarraitu dezagun musikarekin, benga, galdeketa, nor jaio zen gaurko egunez? Nik badakit.
Gaurko egunez jaio zen Taylor Swift, abeslari estatu batuarra. Swift garai guztietako musikaririk salduenetakoa da, eta 200 milioi disko baino gehiago saldu ditu mundu osoan. Bere diskografiak hainbat genero hartzen ditu, eta bere konposizio narratiboak sarritan bere bizitza pertsonalean inspiratzen denak, kritikaren eta edabiden laudorioa jaso du. Ba, izue gaurko egunez jaio zen Emily, estatu batuar abeslari eta musikaria. Evanescence taldearen sortzailetako bat. 1985ean sortu zuten taldea, eta 2012tik 2015era taldea desegin zen arren, 2015ean itzuli eta elkarrekin jarraitzen dute. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I'd wipe away all of your tears. And you'd scream. Oso bestelako estiloak jorratzen dituzte Swiftek eta Evanescenceko Leak, baina ez dakit bien artean loturarik uste dut aurki dezakegula. Bai, begira heteropatriarkatua, botere harremanak. Taylor Swift lanpetuta dabil bere 6 diskoak birgrabatzen. Zergatik? 2019an bere musikaren eskubideak berarekin zerikusirik ez duen inbertsio funts baten eskuetan erori zirelako. Taylorrek ez zuen bere musikaren eskubideak erosteko aukerarik izan. Nork esango luke Forbesen arabera munduko artistarik salduenak eta historiako sarituenak ez duela bere abestien jabetzarik? Ba, bueno, tamalez hala da. Ba bai, beraz, diskoak berrargitaratzen baditu nahiko lanak, eta hori egiten badu jarraitzaileek bertsio berriak entzuten badituzte, antzinakoek balioa galduko dute, eta garrantzitsuak bereak izango dira, zentzu guztietan. You didn't even hear me out. Didn't even hear me out. Gave a warning I sign. gave so many All this time, I never learned to read your mind. Never learned to read my I couldn't turn things around. Turn things 'Cause you never gave a warning. Ba, Emilyk antzeko zerbait egin zuen. 2017an sintesis diskoa kaleratu zuen, eta bertan aurreko abesti famatuak hartu eta berreditatu zituzen. Wind Up Records disketxearekin edukitako gatazka legal baten ostean. Eta biek lortu duten nahi zutena, zalei esker noski industria aldatzen ari denaren seinale. Ba, musikatik goazen bertsolaritzara. Gaurko egunez, 2013ko bertsolari txapelketa nagusian Amets Arzaius txapeldun berria bilakatu zen. Txapela lehen aldiz iparraldera eramanez. Eta gaurko egunez 2009an Maialen Luján Biozugaztik irabazi zuen urte hartako bertsolari txapelketa nagusia. Horrela, sari hori lortzen zuen lehen emakumea bilakatu zen. Amaituko dut txapel zati bat, zue guztionzat lagaz. Gure bidea ez da erresa, bete legez juizioz trabaz. Euskal Herriko lau ertzetara itzuliko gara gabaz. Eta hemen bildudan indarraz, grinaz eta postaupadaz. Herri hau sortzen segidezagun, euskaratik ta euskaraz. Ba, emakume festa daukagu gaurkoan. Idoia dabil hauzkudunek puri-purian dauden pelikula eta telesaiak aurkeztuko dizkigu. Asteburuko eguraldiarekin uste dut 103 pelikula ikusi dituela gutxi gora bera. Eta Idoia Sánchez García dator, bigarren kafeko sexualitatearen aditua. Antizorgailuen gaia ekarriko du gurera. Eta seguru asko daukagula ikasteko, oraindik ere. Aizu, eta gaurkoan, 3. saioa dugu, inigo zuk lehen. Zenbagarrena, 3. Ui, jama! Eran egun hasita atzo jarraituta, gaur bigarren 300 esan nahi non, eta 300 saio asko dira. Durangora joan ginenez, ezkenuen zubirik egin, ni behintzat nekatuta nago, beraz, burnout sindromeari buruz hitzingo dizuet. Neke profesionalaren sindromea zer den azalduko dugu. Aizu, ba, hasta itezela ospakizunak.
200 zenbaki potoloa da. Abenduak 13 ditu gaur eta astelena da ongietorri guztioi bigarren kafearen 300. Lanak pilatu zaizkio, baina dantzan ari zela ezagun bat gure laborategi paretik pasa, agurtu du, dantzan jarraitu du eta bien bitartean irakurri du nola hemen hasi diren batzuk eta besteak mezuak idazten. Segituen irakurriko ditugu, baina politena azkenekoa, Jon Lizena. Inigo, Tirano, eskerrik asko Jon Liz. Baina lanak pilatuta zebilena dantzan eta agurtzen, gaur udazkin kolorez etorri dena Goiuri Ezeiza Arandia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Burn out omen dago. Goitiagoa beltzez etorri da. Negua beltz, iritsi ezten honetan. Amaia Resendegiloz, Arratsaldeon. Kaixo, kaixo. Berak ere udazken koloreak dakartza, baina gurekin bukatu eta, bueno, den ez dugu kontatuko. Bihargu baino beto ibiliko da. Idoia da bila oskudun, Arratsaldeon. Ui, ez dugu maia biztu. Bueno, Idoia segituan agurtu beharko dugu, baina izketan ari zitzaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur, bigarren kafeak esan da bezala 300 ditu. Arratsaldeak 4 eta 12 minutu. Abenduak 13. Santa Luzia. Bueno, guk gozo abiatuko dugu orko saioa. Zure gorputza mukitzean datza Gatza, zure bizia mota gatza eta egin Dantza Eta zu esan ez dakizuna dantza egiten Jarraitu musikari aldakak mugitzen Lotxarik gabe izango zara Gatza errepidean beharko du Idoia Dabila Ozkudunek, orain bai, Arratsaldeon eta ongitorri. besteak pentsatzen dutena Bueno, ze zentsura eta zer, bagoaz, hemen, baina dena batera zin dugu egin. Jon Liz, ez alduzu lanik, ala? Gorka gira erantzun du. 2009an nire hori nintzan, Belen bez. Ah, jode, barkaz. Nire hori nintzan, Beken, River Rockek di Arratsaldeon. Eta Jon Lizek, gehiegi, Gorka, Inigo, Tirano, Inigi. Gorkaren maite duta, nire maite duta da, larun batean tokatu zitzaidan, saski ederra eta hori bizitzako opari da, zuei eramango dizuet zerbait. Toma! Nahi ez zait inoiz tokatu saski bat eta apuntatzen naiz, saski guztita. Zozketa guztita apuntatzen naiz eta ez zait tokatu inoiz. Amaia horregatik jokatzen zuen saski baloian. Esku. Esku baloian. Saskien ere jokatuko zen, neska? Ez? Txikitan. Txikitan. Inigo txiste gaizkatera da. Ez, baina kirolzalek denetatik iten genuen, ose. Bai. Nik txikitan, zakit, tenisa, pinpona, dena jo manion. Barkatu, mai tenisari, mai tenis jokalariek entzuten haute. Iker Sastrek entzuten hau pinpon esaten, eta palazo bat ematit. Egia da. Eskiala da. Bai, arrazoi du, baina, desika ezten ari hori ere. Jon Liz, egin spam pixkat, gaur azken takatekla. Olala, River Rock, eta ez da egin ere zentsuran noiz etorrian, ba? Idoiaren. Idoiaren. Mikroak bai leguzka aldatuta genuzkan. River Rock, ez dakit pasatzea izango dudan. Zugo juri pasako zatakateklatik? Nik, eske behin pasan ditzan eta, eske hain txarra naiz, balotxa mateitela. Idoia, zu pasatzea? Nek irabazi nun bat. Gaurkoan ezingo duzu igual.
Ez. Ai, ez dakit pasatze izango da esan du Riberrok, hauek ez dute nahi takateklako irabazlen arteko bazkarira etorri. Bueno, zer dutan da? Eskerrak amaia dagoen. Zer dutan da takatekla eta zer dutan da bazkaria. Ose, ez bigo. Diantera, ukituan kekin batera, atorka bat gozatzera, bestela jontzaite zoera. Antxa besoak gora, Barmentxe kirimaken gatzen zuten, gozo. Kantutzarra, Guk ostiraro jartzen dugu kontakatilu, baino. Euren doinu berriak ere gustora entzuten ditugu. bestela jontzaite zoera, bestela jontzaite zoera, bestela jontzaite zoera, bestela jontzaite zoera. Jon Lisek dio, 9 takatekla, gaueko 9 bazkaria eguerditan. Bale, ondo da. Ondo da, jakitea. Maite duten tartean murgilduko gara, idoiarekin puripurian bila ibili aurretik. Zein hasiko da maite dutekin? Nik maite dut eza daukat. Maite dut eza. Nik esan izan banu maite dut eza dudala, goiurik esango zuen, ninigo, eski hater bazia, eski maite dut. Ez, nik maite dut ez. Maite dut ezak onartzen dizkizut. Esan izun Durangoko azokan, pena ematen zidela maite dut eza egitea, giro hortan. Baina, maite dutak onartzen ditut, maite dut ezak onartzen ditut, arkatu. Vale. Zondo, zein da zure maite dut. Ni atzo nebilen lasai pasioan, eta... Pasioan. Pasioz pasiatzen. Hoi da, oso ondo. Eta ikusi nun kalen, Tolosako plaza baten, kartel bat, paretan. Ui, badakin horaz. Pegatuta. Eta honela dio, nire gorputzan nire erabakia. Nire gorputzan nik agitzen dut. Ez da ez. Derrigorrezko txertoa presio sozialagatik baimenik gabeko bortxaketa da. Eta gertzen da neska bat, eskuarrekin hola eginez, ez da ez egiten, eta neskatila bat, eta lotxagarria iruditzen zait. Egin nahi dezuena txertoarekin, ja onartu dut, jendeak ez dula txertoa hartu nahi, egin nahi dezuena. Baina, indarkeria matxistaren aurkako diskurtsoak hartzea, zuen, kanpaina panfletario propagandistiko hauek egiteko, iruditzen zait lotxagarria. Ezin dezu hartu horrelako diskurtso bat, ez da ez, eta iruditeri hau, txertoaren aurkako kanpaina bat egiteko gainera ez dator sinatuta, ez da gizeinek egin duen kartela, baina, lotxagarria da, eta gaina kartela itxusia da. Zaukazu gustorik. Aser, etorri da ben. Bai, eta benetan diote, respetatzen dut, erabakitzen balin badezu, ez da zula txertu hartu nahi, edo, ez dakit beste iritze bat balin baduzu. Txertak eta politikekin kritikoa izatea, noski. Hori, baino, ez da ez, nire gorputza nerea da, barkatu, zera lotxagabe bat, pako. Eske, seguro gizona zehala gaina. Pako gaixua. Ez. Pako gaixuak, seguro Pako... Pako jaturrak badaude, Hori igual Manuel zan. Bueno, egiteke. X. Amaia Resende egiluz. Eta zure maite duta edo maite dut eza edo... Aijeita edo... Maite duta izango da. Gaur goizean, pasazait, nire egoitzak, nire lankide bakite izaten dira nahiko desastrosoak orokorrean. Nire bizita bezala, baina goizak batez ere. Eta nire gaurko goiza izan da nahiko arraroa, tristea, ez dakit, agobio puntu batekin, eta ez zaite zer larriri pasa, baina ni horrela sentitzen nintzen. Eta arrun entaren, eske ez dakit, ena humorez, enaiz ondo sentitzen, enago gustora, eta irratsaioa prestatu behar dugu, eta energia behar da, eta enekan energiari. Baina nire launkideak aurrera baki dute, kanpoan gozalduko genuela. Eta ni joan naiz gozaltzera, behaiek jahan zeuden, eta aberatzen moduan zeuden,
dena esan beharra dago. Eta esan dit, jo, ez ondo zabeten hemen. Eta egia da behaiek zaudela oso umore honez, edo hori ulertu dut nik. Eta transmititu didate umore hori, eta eguzki azpian ginen gosaltzen, eta hartu du kafea, eta bar. Eta nahi gabe, aztu zait pixka bat lehenago nituen sentsazio horiek. Beraz, eta hau da, askotan pasatzen zaidan gauza bat, eta da, konturatu gabe pasatzen dena. Eta gaur kontziente izan nahi sortaz, eta esan dut, bueno, begira, ze polita den hau. Eta hoi da nire maite duta. Idoia da bila uzkudun. Gertu. Ze polita. Ignoratu inbertzen, non? Bai, oitutan agala. Maite duta bere kabuz nahikoa ondo segon defendituta, ez dakit, zure maite dutari ez dio ezer gehitu. Bai, Pako defendatu duzu. Ez que Pako ofendituen kluba ari zan idazten dagoeneko. Barkatu. Not all Pako. Idoia da bila uzkudun, zure maite duta zein da? Nik ikusi nun aurrekon, abendualdiko egutegi hautako bat, advientoko hauek, dala escape room bat. Zer? Dauzkazu, egutegi hortan, daukazu egunero pista bat, eta egutegiko irudikin ateatzen duzu, ze kuadrikulatxo dan egun hortakoa. Eta irikitze dezunen, konprobatze duzu, asmatu dezun. Baina hau saldu egiten dute? Txokolatetxon jartzeu zezen bak izan egun hortakoa. Hau saldu egiten dute edo TikTokeko norbaitekin du? Norbait erosita dago, baina ez dakin nun. Osa, ez da norbaitek behantzako indun zerbait. Aizu, baina... kontzeptu... Hoi da, esango nun, hori erosita dago, baina edidez, egin zuk... Amazonen dago. Bai, gaizki Amazon. Lehenkoan ikusi nun, birazte gaizki egon Amazon, ikusi nula pintada bat gaizki gina. Amazonen inguruan. Tipiko Amazon SMN ezinon, hain gaizki iruditu zaigu Amazon, jartzen zuela Amazon ezinon. Zuzenean. Baina pila bat daude. Barkatu, ez dut esan darrapatu amaia, baina... Pila bat daude. Pentsatu eto bezala horreitea. Enpresa bada. Escape Advent Calendars. Ostras, izenarekin ere sortzaiak izan dira, Oin da mututzea beste txokolate txarroi daukan oi erosi izan. Gauzat kontatu behar dugu. Idoia, nahazuzu kontatu. Goiurik erosizun negukoitako oso txarra. Bai, bastante. Txarra. Hortxe da, hendik 3. eguneko iriki da. Eta benduak 13 ditu gaur. Imaginatu, hemen txokolatea zenbat gustatzen zaien hemen nire lankidei, normalean horrek etzula iran txokolatea gauna izango balitz. Horren atzetik, gure laborategira iritsitako 2 tableta, desberdinak, bata gaieta eta oitako bat, eta bestea txokolate beltzekoa, biak amaitu dira. Noski. Eta egutegiak abenduaren 3 jarraitzen du. Euskararen nazioarteko egunari omenaldia egiten diogu txokolatea ez jateagatik. Kriston ideia hona iritze zaite, Baina indezak ez zuzuk adibidez oparitzeko. Lagun eskutuan. Baina nik sortu, superzaila da. Ez da zaila. Denbora pixkat behar. Goiuri, zu gaizea horretarako eta askoz gehiagorako ere. Eskerrik asko majos. Ez zer. Jarraitu zakeu. Itxaron, Jon Lizek esan du. Nik hemengo txokolate zaleen sinistia utzi nuen, Goiurik Nestle jungli, ezakin da esaten, txarra dagoela esan zuenetik. Uste nun Jon Lizekin adosean behar nula, eta badu, zuida. Nere bizitzako pasarte hori aztu nahiko nuke. Jungli oso txarra do. Eskerrik asko idoia. Eske denak ados gaudela esango nuke. Eske... Haze oroitzapenak nezkenik ze hona joan glin, goiti beiti lego guzitan behatu nun, eta iritsi zanen nere eskuetara. Esango nuke munduko... Joni super aserre dago. Joni aserre dago? Bai. Esan du, bueno, agur. A-G-U-R. Agur. Ez dakizati jartzen da nola. Not all chocolate. Esan behar nola munduko txantxarraren edo kariesaren euneko altu bat sortuko zula Nestle jungli tableta bakar batek daukan azukreak. Baliteke. Oso da litekena. Oso da litekena. Bueno, nire maite dutan nahiko simplea, ez daukolako bueltarik. Maite dut horrelako egun huzkitzutan ateratzea
laborategitik pixkat eguzkia gozatzera, eta batez ere aldezarrean edo hemen Tolosako erdigunen ikustea zintzilika arropak eta maindire txuriak eguzkitan hainbeste egun da gero, ba hori maite dut arropak zintzilik ikustea. Ze lotura ona egin dudan, Jo, arra. Zeinen lotura ona, Wow. Super ona. Jon Lee, zetzaki aserretu gizona, bizi gaitezke Txokolate gehiago zutzat, Jon Liz. Osea, iritzi ezin bateratze hontan. albiste hona da. Jungli gehiago zuretzat. Arratsalde 4:26, bigarren kafean, naiz irratiaren sintonian, gaur astelena, egia esan nahiko umore ona daukagu astelena izateko, ze bai, badakizue gure astelenak nahiko astelen izaten direla, izaten dugula alako resaka emozionalak izateko joera, baina nahiko txukun gabiltza gaur, ez pentsa. Baietz? Bai, Ondo gaude? oso ondo. Ez goi, Ezin hobe. Oin ideiak esango, bueno. Normale baino beto. Normale baino beto, ez? Vale. Idoia izaten da batzutan gure errealitate ispilua. Ez gaude zerbaitekin hola, eta idoia begiratzen du, da esaten du. Normalen baino beto nahiko gozona iruditzen zait. Ondo. Ba, zuzenean, ezkar hasiko hemen zea rafagak sartzen eta gogoratzen bigarren kafean gaudela, eta bestela, puripurien hasiko gara, ze idoia da bila uzkudunek ekarri dizkigu. Hainbat proposamen batzuk dagoeneko akaso ikusi dituzuenak, ze egunak izan dituzue, esaterako Landscapers ikusteko, HBO Max, nahi argitu behar diazuen, ia pixka galtzen ari nahiz, HBO Max eta HBO gauza desordina dira? HBO jazta existitzen. Jaztago. Migrazioa intzuten. Migrazio. Bai, hori da, Bai. jaztago. Ondo, argituta. Beti HBO izan da hortan orain Max, HBO Maxen Landscapers daukagu, abenduaren 9 estrenatu zen, beraz, bueno, ba, asteburu luzea eduki dugu ura harrapatzeko, idoia. Bai, hau da, Sky plataforman telesail originala, mini telesail bat, Sister etxeak ekoitzea, haudek dia Txernobil egin zutenak. Txernobil ze ona. Bai. Eta Alexander Peñek zuzendu du. Susan eta Christopher dia protagonistak, Olivia Colman eta David Thewlis. Bikote honek egiten du hil Susanen gurasoak. Eta Ui, ama. Baina nahi gabe edo nahita? Nahita. Eta 15 urte berandu aurkitzen dute atzeko lorategian, poliziak. Hau benetako gertakizun bada. Hil zituzten gurasoak biak zialako fanatikok bata Hollywoodeko parafernalia gustokozun eta besteak gerra garaiko objektuak. Eta diru gabe gatu zian alako baten eta erabaki zuten Susanen gurasoak hiltzea, behin diruakin geratzeko eta faltsifikatzen zituzten kartak eta horrelako gauzak simulatzeko gurasoak oraindik bizirik zeudela eta pentsioa jasotzen jarraitzeko. Talako baten, aitak bete bartzitu 100 urte eta, klaro, jasotzen dute erreginan bisita olako zerbait, ez? 100 urte bete zituzten eta, klaro, kontakton jartze diabeekin eta ez dituz aurkitzen. Eta azkenen aurkitzu dut ez dute gorpoak atzeko lorategin. Nik aitortu hori eta Olivia Colman asko gustatzen zaidala eta The Crown telesaian erreginaren papera egiten dut eta pia bat gustatzen zait. Eta historia izu nahiko interesgarria da, Baina telesaia ez da berez erailketai buruz, baizik eta pixkat emazteai Susanei egiten dioten juizioari buruz, eta pixka bat polizien bikotearen ikuspegitik eta baita abokatuen ikuspegitik pixkat kasua azterretzeko eta pertsonaia horren prozesu mentalak pixka bat ezagutzeko. Barkatu esan dezu, hau benetan gertatu zela? Bai. Trailerren ere ikusi dugu, bideoz ikusen ari zaretenok, a true story, Wow. Bera, aktorea, David Thewlis hau, Potterrekoa da? Bai. Naiz nioso Harry Potter zale izan, baina ez da izatik gora zidean, bai.
bertan agertzen zala. Eta zu gogorazi diazu HBO Maxek atea dula trailerra Harry Potterren amaia. Urtarrian inbar dute, elkartu behar dira Harry Potterrekoak egiteko horrelako emanaldi berezi bat. Eta trailerra atera da, eta bai, amaia nire urduri nago. Baina Landscapers, ondo dago, bai. Izena gustatzen zaite, osea, gorpuak han balin badaude lurperatuta, Landscapers, Bestela ez. ondo dago. Bueno, Dauzka plano batzuk trailerrak, bankuan agertzen direnak, pixkat Forrest Gumpianoak direnak. wow. Pianoak. Hola, bueno, ya plan hori zineman desente erabilia, oso plano frontal simetrikoa, eta bi protagonistak dira, ez? Sarmazeak. Bai. Bankuan eserita, bai, horro, Forrest Gump ikusiet, hola, prum, baina... Eta hau ikusi ezakegu dagoeneko edo guendik ez da estrenatu? Abenduak bederatzean. Estrenatu. Horratik, dagoeneko gure entzuletako batzuk ere, kaso ikusi duzue. Barkatu Jon Liz. Jon Lizek dio, badakizu eolako denak gaizki irtetzen direla, ez da, Goiuri Amaia, pentsatzen dut esan nahi duela, Harry Potterren, elkartu egiten diala, eta zea berezi hau. Jon Liz barkatu baino esperantzara kondenatuta bizi gara, eta ikusiko dugu. Pozi gainera. Egia esan, nibili naiz, azte buruntan ikusi ditut Sex and the City telesaiaren zea berriak. Ez du izan Sex and the City. Hori nola izen jarri duten? And just like that. Ez dago izen horiek. Bueno, pues es que Samantha ez dago orduan sexu gutxi. Beraz ezin dute Sex and the City jarri. Horregatik bidezten du. Ez da horregatik izango baina. Baina Samantha ez dago, egia esan nik enekien, baina Goiuri galetu nion, esan ziten euren artean aktoreak eta oso harreman txarra daukatela. Bai, oso txarra. Eta telesaian ere, ez dizut spoilerrik egingo, ze 3 minutuan argitzen dau, esan dute, haserre daudu dela berarekin, fikzioan ere, eta zerretu zela Samantha, bazta egize lan ez diolako egiten Sara Jessica Parkerren karrik, eta Londresea juntzala, eta orduzik ez diola kaso iten, da idatzi diola, eta jazta, desagertu da Samantha, punto, seriak aurrera darrai. Hori bai, ez baduzu spoilerrik nahi, eta iteze sare sozialetan gehiegi sartu, ze gertakari badago, idoia, zuk ikusi dezu deskuidon? Gauza bat gertatzen da, bigarren atalean. Lehenengo atalean gertatzen da, eta horrek sortu dituen mate reakzio ekonomiko, sozial, eta saretan nahiko bolo-bolo dabiltzanak, eta spoiler arriskua oso handia da. Baina, ez dizugu gehiago, ez dela guk ere spoilerra egingo dugu. Tira, dagoeneko orkestu dizuegu Landscapers, baina idoia bada beste bat, hau ere HBO Maxen, abenduaren 15ean, hau da, asteazkenean estrenatuko dena. Hacks. Bai, hau da, Ted Lasson atzetik Emmietan sari gehien lortu ditun telesaia. Lucia Aniello, Paul Downs eta Jen Statzik jaso zuten zuzendaritza honenaren saria. Gidoi honenaren saria ere jaso zuen, eta Jean Smartek aktore honenan saria jaso zuen zeremonia horretan. Pentatonics? Did you know about this? Marty wants to cut my dates. He said he needs to appeal to a younger crowd. You need to do something about this, Jimmy. Jean Smart da Deborah Vance, Las Vegaseko komiko famatu bat, eta Ava Daniels idazlea kontratatzen du. Azken honek ez du berarentzako lan egin nahi, baina bere karrera pixkat momentu txar batetik pasatzen nahi da txio polemiko bat idatzizulako, eta pixkat fortzatu ikusten da emakume honekin lan egitera. Eta pixkat bere lana da, pixkat bere repertorioa berrizteaz, edade bat du komikonek, eta pixkat zarkitua dago, eta pixka bat berritzeko bere txisteak. Aizu, Pentatonix taldearekin sartu dira? Bai, ez? Iruditzen pixkat itxusia, nahi Pentatonix gustatzen zait. Bueno, nahi dirua ez botatzea ere, eta tablet bat uretera bota du, esan nahi dut, bueno. But I do want to drive off a cliff. Okay, you ready to do some work? Let's see. Feet, toes. Bai, izan daiteke idoia, nahiko rollo honeko eta nahiko, ez da egite, harina den telesail bat irudiela, ez da? Bai, hasieran oso relazioa ez dute izango, baina behin arten konplizitatea sortzen joango da, eta publikoan egin ezin dituzten txisteak beraien artean egiten dituzte, eta orduan
behaien arteko momentuak dira komikoenak. Bueno, izaten dira horrelakoak beti ez dakit nahiko antzekoak, ez? Osea, belaunaldien artekoa diranean, norbait zarago eta beste norbait gaztegoa, formula beti da berdina. Hasieran pixkat gaizki eta gero bukatzaute superpozik. Ez dakit, bazean Robert De Niro eta Hathawayek elkarrekin intzuten pelikula baten aiz jotzen izena, baina berdina da. Hasieran pixka gaizki eta bukatzen dute, superlagunak izaten. Bekarioa, ez? Hoi da, bai. Bestea... nola da... Bai, oi. Omar Sy, aktorea. Untouchable. Hortan ere, hasieran gaizki eta gero super ondo. Osea, ez? Protagonistak direnen bat... Bezakit, belaunaldien arteko tasun hori da honen, beti da pixkat formula, pixkat berdina. Hori ez da. Hoxe esan ero. Bueno, 15 iritsiko da hemen ikusgai, ze uste dut Estatu Batuetan gaur bertan estrenatzen dela, idoi ezan iteke. Horre... Ez ja ikusgai dago aspaldi, eta orain iristen da hemengo plataformetara. Hacks esan da bezala, nahiko harin eta argi asko, umore puntu bat, ez dakit, drama balimadu ere, komedia giroan edo bizi den drama, eta, igual behar duzu zerbait harinagoa zuen bizitzetan, eta izan daiteke. Hacks, asteazkenan estrenatzen den, HBO Max edo HBO Maxen izango den telesai horren, bigarren denboraldirako idoia, aipatu duzu. Berritu dute duela gutxi. Osa, honek lehenengo denboraldi honek dauzka 10 atal, baina gero beste 10 izango ditugu. Momentuz. Ondo da, telesai dagokionez bi proposamen noiek dakartzagu, baina filmei dagokienez ere, dagokienez baditugu bestein bat, eta hoietako bat abenduaren 10ean, alegia ostiralean, zinema aretoetan estrenatu zen Don't Look Up. Eta esan behar dugu, gauza bat, hemen bada momentu bat, nun Leonardo DiCapriok Iñaki Lasaetura gure lankidearen antza hartzen duen. Etziazu ez esan. Iñaki postuko da entzuten. Bai, Iñaki Lasaetura gainean nahiko entzul izaten dugu, ikusten ari bazara, Iñaki, etziazu esan plano horretan, ez daukanik Iñaki Lasaeturaren antza. Herriak hitz egin dezala, entzulek esan dizagutela, ea antzik hartzen dioten, ala ez baino, nik puntu bat hartzen diotez pentsa. Hau ere egiazko gertakaritan edo oinarritutakoa? Ez, jartzen du trailerrean, egiazko gertakariak, baina oraindik gertatu ez direnak. Ikusi eta pantaiaz aldatu dut. Ados. Beraz... Haze taldea. Bai. Osa, Meryl Streep, Leonardo DiCaprio, Jennifer Lawrence, Jonah Hill, osa... Bai, Timothée Chalamet agertzen da baita, Ron Perlman, Kid Cudi, Ariana Grande agertzen da baita. Epa. Eta guztia, Adam McKay zuzendua. Bai. Succession, ez da egitu zondo nola oskatu behar den hau. Succession, telesaieko eragileetakoa. Zale bazara, Successionena idoianik zuregatik ikusi dutein bat atal, oraindik guzti zenago atope sartuta, baina badakit ona behar duela izan, ze orain arte gurekin ere puripurian egiten genuen Ainhoa Martzolek ikusten du eta elkarbanatu dituein bat iritzi edo osnarketa, beraz, hortxe beste gomendiotxo... Gaur bukatzen da, por cierto. Gaur bukatzen da? Azkeneko atala gaur atera da. Atzo, gaur hemen ikusgai. Eta jarraipenik gabekoa izango da? Ez jarraituko du. Beraz, denboraldia amaitzen da. Ados. Oain hasiko naiz nik usten. Oso, ondo? Tira. Baina Don't Look Up zeri buruzko. Hori da, orain galetu horrean. Hasi garamen repartoa, zuzendariaren aurrekariak zein diren, eta baina seguzu. Bada, film apokaliptiko bat, baina humoretik hau baita aurreko telesaia bezala. Jennifer Lawrence astronomia ikasle paperean dago, eta Leonardo DiCaprio da bere irakaslea. Eta biek aurkituko dute lurra orbitatzen ari den asteroide bat, eta lurraren kontratalka egingo duena. Eta ezin talka bat ezingo dena ekidin. Eta biak hasiko dira edabideetan bira bat egiten, mehatxuan berri emateko, baina inork ez ditu sinistuko. Eta horien artean daude Meryl Streep eta Jonah Hill. Meryl Streep da AEBetako presidentea, eta Jonah Hill haren gabinete burua, eta Meryl Streepen pertsonaiaren semea.
Txoin, nola? Osea, dia Meryl Streep presidenta, eta... Joanna Hill bere semea eta gabineteko burua. Ara nepotismoa, Enchufatuta, Joanna Hill. Meritocracy, totalmente. Lotxagabeak. Ui, nepotismo. Trailerren baita ikusi ditu Kate Blanchett eta Tyler Perry erreportari paperean. Tyler Perry da kriston pertsona graziosoa. Ezagutzen duzu? Barkatu. Imaginatu esatetela baiet. Buah, izango litzake? Aurrez aurre ez dut ezautzen, baina nahi Tyler Perry graziosoa iritzu zait. Ados, ondo matizauta dago, bai. Bueno, graziosoa eta kriston, imperioa dauka. Irikizun guain dela 2 urte. Osea, Tyler Perrykin ustez gertatu dela pixkat, iten zituen pelikulak, Tyler Perryn pelikulak dia oso Tyler Perryanianoak. Osea, diala, pixkat graziosoak eta amona beltzak iten du hau, eta, baina... eta han pelikulak grabatzeko Atlantan, eta Hollywoodetik pixkat ateratzeko dirua baita ez mugitzeko beti Kalifornia inguru hortan, Atlantan irikizun, eta dauka etxe zuriaren replika bat, dauka, da kriston handia jendea horrea juteko grabatzea. Beira. Wow. Ez da egitemen teklatuekin arazoan uzken idoia esan dezun abenduaren 24an Netflixen estrenatuko dela. Bai, ekoizpena Netflixeko da, aretoetan estrenatute, baina Netflixen ere ikusi ahal izango da abenduaren 24an. Don't Look Up, beraz, zinema aretoetan ikusteko moduko proposamena, aldiz, bihar bertan plataformetan estrenatuko den beste bat ere badakar, idoiak, Quo Vadis Aida. Bai, hau Movistar Plusen ikusial izango da, bihartik aurrea. Zuzendaria Jasmilas Banik da. Urrezko hartza eskuratu zuen zuzendari honek 2006an, Grabika bere filmarekin. Eta honekin Quo Vadis Aidarekin ere lortu doi hartzuna, izan ere Oskarretako nazioarteko film onenaren 5 finalistan artean egon zen. Itzuen sariri jaso? Ez. Baina gure porran euki genuen? Ointxe bertan ez gobatzen zeinek irabazizun, baina... Bai, ez da gitzatik gogoan dut hor bazebiela, baina... Aircraft are on standby and ready to launch an attack on all positions held by the Republika Srpska army. What will happen if the planes don't come? They will come. They will come. Pelikula dago kokatuta 1985ko Bosnian, Balkanetako gudan, eta protagonista da Nazio Batuen erakundeko interprete bat. Ejertzitoa bera bizi den herrian sartzen da, Srebrenikan, eta bere familia babesleku bila hasiko da. Eta berak dauka barneko informazio privilegiatua, esan duten bezala, interpretea delako, eta erabaki beharko du bere familiarentzako zer dan onena. Eta saiatuko da horiek babesten. Pa s kim ratujemo 4 godine, jebem vam majku, vam jebem. Sve civili. Preživjeli 3,5 godine rata, preživjet ćemo. Gertakizun honetan Ratko Mladićek ejerzitoak 8.300 bosniar inguru hil zituen, eta 2017an kondenatu zituzten genozidioagatik. Dena benetakoa da, Aida izan ezik, fikzioa da pertsonai hori, baina beste guztia epaiketen transkripzioetan eta testigantzetan oinarrituta dago. Eta dokumental egin beharrean erabakizun kontaketa fikzionatzea bertako politikarik edozein ikerketa oztopatzen dutelako.
Gogoan dut, uste dut nire apostua izan zela Oscarren porra egin genuenean, baina esango nuke Thomas Winterbergen otra ronda izan zela irabazi zuen, ez da? Bi aritu naiz eta, bai, baina nik horrekin druk izan ezun, ingelesez, izan nuen. Bai. Ondo da, hortxe kuo badiz aira, Movistar Plusen, Movistar gehien abenduaren 14an, bihar bertan estrenatuko dena, eta beste plataforma digital batean ikusteko modukoa, Idoia Dabilak dakargun azken proposamena The Last Duel, abenduaren 15an, hau era azkenean estrenatuko da. Aretoetan egon zeina, baina aukera izango dugu Disney Plusen ikusteko. Ridley Scotten filma da, aurtengo bigarrena, The House of Gucci izan zen bestea, eta oraindik ez dugu ikusi. Eta hontan Adam Driverrekin baita kontatzen du. Ui, repe. You say is true. My father told me my life would be blessed with good fortune. I'm married. Matt Damon eta Ben Affleckek osatutako duoak egin du gidoia. Hauek The Good Will Huntingekin Oscar irabazi zuten. Eta Nicole Holofcenerrek ere parte hartzen du gidoian. 1386ko Frantzian girotua dago. Eta historiaren erdigunoa izenburuak dion bezala, duelu bat da. I spoke the truth. A most unspeakable charge has been brought against you. Jacques Legris entered our home. He attacked Duelo horren 3 ikuspegi dauzkagu. Jean de Carouge, Matt Damon, Zaldunarena, Jack Legris eskutariarena, Adam Driverek egiten du paper hau, eta Marguerite de Carouge, Jodie Comer, Killing Eve-ko protagonista. Killing Eve denboraldi berriarekin zetorren, ja ez? Arazak edo zituzen itxialdia zela eta grabatzeko, ze grabatzen dute herrialde askotan, denboraldi bakoitza, eta atera behartzutela esan zuten, baina ez da egin noiz. Bai, uste nuen irakurri nuela edo esantzen nuela zuk edo bazetorrela eta hori nukan buruan. Dudaukidet, Adam Driver nola moldatuko zen garaiko karakterizazio batean, bere ez dakit, ezaugarri fisikoengatik, baina oso ondo kuadratzen du. Bai, oso ondo. Bai. Esango nuke bereziki ondo. Bereziki ondo? Bai, baina ez zait zaila egiten imaginatzea. Ja, niri egiten zitzaidan, baina egia zen. Zagit dauka, sudurra hundia, ez dakit, iruditzen zait. Bai, ze iraganen ez zu imaginatzen jende guapoa. Claro. Osa, ez esaten itxusea da nik beha, baina ez dauzka hola oso fakzio... Bai, ez da hola como klasiko. Izan liteke ia guapoa. Nire lagumatek esan zuen ia guapoak. Badu zerbait, baina ez da hola objetiboki ikaragarri guapoa. Bai. Niretzako zailagoa da Matt Damon imaginatzea, adibidez. Bai, logika, gero ikusitan nik ere egia esan ikusi eta esan, bai, oso ondo, berrez, baina bai, ez da gitzatik, bai, duda sortu ditu. Da, pixkat txurrasko. Txurrasko? Bai, eta ez dut azalduko, baina, bueno. Uau! TikTok daukazuenak aian ulertuko ez zuen. Eta ez dut azalduko. Gero kontatuko izuet. Ausardia gutxi eta beldurrasko. Ba, hoxe, azken proposamena, The Last Duel Disney Plusen abenduaren 15ean. Aste azkenean beraz, estrenatuko dena, eta, bueno, ez dakit, zore gehiago esateko geratu ziagun filmaren inguruan idea. Bai, dueloa hasten da, Jack Legrisek, Adam Driveren pertsonaiak, Marguerite de Carouge bortzatzen duelako, eta honek salatu egiten du gertatutakoa. Eta erregeak erabakitzen du, duelo baten bitartez ebaztea, arazo hau. Eta eskutariak erabaziz gero, emakumea hile egin gute sutan. Aiba. Salaketa faltsua egotzita. Begira ze ondo. Bai, salaketa egia den edo ez noski duelo baten bitartez argi daiteke. Senarrak irabazten badu, hilko da Adam Driveren pertsonaia. Baina hilezkero senarra, ematen duenez arrazoia du bortxatzaileak eta emakumea eskutara. Ia ze ondo. Erdiaroan girotutako bortxaketaren kulturaren inguruko filma da, baina gauza asko hainbeste ez diala aldatu. Agerian uzten du.
Bengoz konturatu zara gozatu bizitza eta berriz ez jarri baldintza. Denok dakigulako baita zuk ere. Arratsaleko bostetarako 11 minutu, Idoia Dabil Ozkudun agurtu behar dugu. Berak ere agurtu behar gaituta. Idoia, eskerrik asko eta gozatu bi, ere? Eskerrik asko. Eta enbidia asko ez eman, baino argazkitxoren bat bidali. Ez dela Instagramean hor pendientungo. Datorren astelenera arte entzulei dagokienez, zeguk, espero dugu, astazkenean oso sorik gurean ikusiko dugula berriro Idoia Dabila. Hala, gero arte. Aio. Eskutatzen da, bai lurren, bai Andromedan, zerote adien. Eta Nikotina eta Estepi Selektaren arteko kolaborazionekin egingo dugu aurrera, arratsaldeko 5:00 bidean, orainik 10 minutu faltan. Egia ezkutatzen da. Kantutzarra eta Nikotinatarra gainera laizter izango ditugu gurean. Abendu ganez, urtarrian laizter datoz, kontatuko dizuegu. Historio hau da desatsegina, indarra hartu duelako egonezinak. Galarazi nahi digutela askatasuna, aspaldi galdu genuen anonimotasuna. Nagusitu dela ardura gabetasuna, mendek igarotare. Gure bidea eraikiz, gizartea altxaraziz, denon alde erabakiz, aurrera goaz. Egia eskutatzen da, bai lurren, bai Andromedan, zerote adien agendan, izurratzeko dena. Egia eskutatzen da, bai lurren, bai Andromedan, zerote adien agendan, izurratzeko dena. Nikotina, Estepi Selekta, Gua Estudiotik, errespetua zabaltzen, bidean produkzioak, hau da gure familia, Bomboklat! Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gelditu makinak. Demagun sagar makal bat dugula esku artean. Itxura kaskar hori hobetze aldera, distira pixka bat ateratzeko produktu batez igurtzen dugula eta ara, errezil sagarretan errezilena. Baina hasi gara zuritzen, azal eder horrekin egin dugu xafla luze eta kiribildu bat eta ene bada ustelduta dago eta. Tira, mikroipuin txiki horrekin esan nahi genizuena zen, gaur zurik eta berlea zariko garela, greenwashinga zalegia. Eta horretarako Iñaki Barzena Ekopoleko kidea izango dugu. Bisita goxo bat ere bai, emango genioke eskatzen diguna baina tarte zabalagoa. Aldamenean eseri eta kontu jale aritzeko modukoa baita Paul Nicholson. Gaurkoan hizketagai goi pilerak. Nafarroako bertsolari txapelketako finaleko buruzburukoan, zorionak alkaiza, pilula hartuarazi zien gai jartzaileak, eta gu ez gara gutxiago izango. Ainhoa Gutierrezek dakarkigu pelikula forman. Bere bidea egitera dator gelditu makinaken 10. atala. Jara entzun gai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia. Anita Parker taldeaz ari gara, Reset izeneko lanak kaleratu berretan dira, eta gurekin daukagu, ahotsa, Ane Martinez, kaixo Ane. Kaixo guztioi. Eta zu topatu hori, zuek azkenean entzulei esatera ari zarete, ez? Nola baitere, ez dakit, zu zehazki, baina pixkat hori gonbidatzen du horretara, ez da, kantuak diskoaren amaieran, ez? Zatozte gurekin gozatu dezagun elkarrekin, ez da? Hori da. Gertatu den guztiaren ostean, ez? Eta, argizpi bat, eta guazen ondartzara, eta guazen
ezta? Elkar berriro, elkar ikustera. Nik uste dut nahiko dance diska edo irten dela, ez? Ez dagoela baladarik edo, ez dakit nola esan, ez dagolako abesti oso lasairik edo erlaxaturik entzuteko abestirik mugitzeko, ez? Beti ere, igual, hausnarketara bideratuta edo, bueno, barrutik ukitzen gaituzten gai batzuk ukitzen ditugu guk gure letretan, baina beti ere enfoke divertigarri horrekin edo dantzagarri horrekin, ez? Bai, mugitu, kontzientziak mugitu eta astindu, baina dantzaren bitartez eta rollo honaren bitartez. Zutzura bira joan zara aurrera egin beharko dut nik bakarrik joan zara itzaude hemen baina nire bizitza perfektua da. Bueno, bigarren mezu bat ere badu, ez? Zari dut, ala, alde. Hori da. Bai, hori da. Danara kaka bat, hau ez dakit, zer hau bestea, kexatu, baina, bueno. Eta ala eta guztiz ere, ez zaitut behar, ez dute besterik behar, eta nire bizitza perfektua da. Horrela den bezalakoa. Guk gure bizipenetatik idazten dugu, bai, gure egunerokotasunetik eta taldean 3tik 2 emakumeak gara eta zoritzarrez egunerokotasunean bizitzen ditugun egoera hauek gure bizitzaren parte dira eta nolabait salatu nahi ditugu eta horietatik, ez, horiek kontatzen ditugu gure letretan. Sister Rosetta, Chicago aldean, Edilamar ikertzen ta filmatzen. 6-7 emakumea aipatu ditugu abesti honetan, baina zelako amorrua ematen duen, ez, konturatzeak eskolan ere ez ditugula ikasi, ez daukagula referenterik. Emakumeok ez daukagu referenterik. Jasotzen dugun matxismo egoera pilo bat daude, musika munduan, eszenatokian, bueno, eta handik kanpo noski. Une hauetan gazteak direnek, bai, badaukatela agian referente gehiago edo musika talde gehiago, ez, emakume du musika talde gehiago hemen euskeraz, baina lan handia dago egiteko. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tik 12:00-etara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Idoia da Bilauzkudun agurtu dugu eta iaia konturatu garenerako Idoia Sánchez García eserita zegoen Idoien astelenetako aulkian. Bidoiak. Goiurik txista begintzun behin, da superarro dago. Ez retiratu. Superarro dago. Aritu gara, entzuten Iker Gurutxaga lankiderekin musikarian Anita Parkerrek egindako elkarrezketa, baina duela ez hainbeste haren zatitxo bat berreskuratzen genuen Diaboloki ui entzuteko eta zitokinen orotzantza honekin egingo dugu aurrera oraintxe Euskal Herrian oso sasoian eta jende asko deskubritzen ari den batzuk kaso esango dut niko aspaldi ezagutu nituen, bai, baina beste askorentzat nahiko berri oraindik eta aldetzarra Diaboloki ui. Idoia Sánchez arratsaldeon eta ongi etorri.
Arratsaldeon eta eskerrik asko. Ui, a ber, itxene, joko izot bizkat. Kastelena da. Berriro. Atxaldeon. Atxaldeon, eskerrik asko. Gozaldu aldezu. Gozaldu, bai. Bazkaldu? Erdi. Nabari da. Indar gutxik moan, ez? Bazu txokolate pixka bauko gomen. Bai, badukagu. Ez dizut gomendatzen. Ez, onare badaukagu. Ona, bale, eske lehen esan dute oso txarra zehola, eta nian oain ez eskaini... Ez tozu eukiko mitiko badau txokolate mota bat gatza daukana. Gustatzen zaie, gustatzen zaie. Niri be, arrarua da nazketia, baina niri be aukeran gustata jat. Bai. Kuriosua da. Nahiago txokolatea gatzarekin, esnearekin baino adibidez. Bai, zea. Bai, gatza pixkatekin. Ni oso txokolate beltzalea naiz. Esne pixkat, baina gozo geite zaite txokolate esne duna. Bai, ulertzen, oza, bai, zen leikela oso marroi argi horreitakua igualez. Bai, oso argia ez. Juri, txokolate beltza bilatzen nahi bali mazean, nik gaur goizean amaitu dut. Baina zure abenduko egutegi hori daukazu hor? Bai, segundu bat. Abenduaren entzulariko da pentsatzen, guk dakigun hori jakinda, eta idoiak ez dakien hau jakinda, zego gorra egingo dutena. Ez erakutsi. Ez txokolate bida arroxa. La arroxa da? Ez txokolatea ez... Gaur amairu. Aian bat, nik zabaldukot, guau. Bai, hemen ari gara, txokolatea jaten. Jon Liz dio, ja te digo. Jon Liz benetan, hau, ez da posible. Idoia, egi guzti esango dizut, lehen esan dugu... Esan de él, no? Ez esan? Bale. Zinik esan de, Ez esan. Utziozu behai, a ber... Kanpaitxoa. Kanpaia tokatu zaizu abia zebolilla. Kanpaia eta zehose geixo. Ari gara egiten. Ze gabontiarra hori. Kanpaia ez da atera oraindik. Gabonianoa. Kero. Bueno, ba, superona dago. Jandu idoiak. Bai. Gustatu zaizu? Bale, badaukazu. Junglia gustatzen zaizu? Bai. Jon Liz, hau zure taldekoa da. Gustatu balin bazaizu, dauzkazu abenduak 3tik 13 artekoak jateko. Ona da. A ber, ingo esan den moduan, bada hori oso dulce, ez da txokolate, baina, bueno, ez dakit. Ba, porra tanto joak entzeko. Oso ondo. Eta sexualitatearen gaiari hasiera emateko, ze txokolatea sexualitatea da. Ja, hori horreko batzen besan zauen, oso napetzeta jat. Bai. Bueno, goiorintzako Urreazpiko iberiko kroketak ere sexualitatea dira. Sexualitatea dira. Netako apurrat, zera da, apurrat elegia beba da, eski Urreazpikoa ona baldin badazto behar kroketarik, oran ondo... Garbizalekeria, datorkigu Urreazpikoari buruz egiteko. Goiurik ez du behar Urreazpikoa kroketa bat zehatzeko. Bale, bai, hori gisa, baina gure nahoen esan nadiz, badauela jentia igual Urreazpiko ona, Urreazpiko iberiar ona, jaten dola pan bimbokin, eta eske... hori gaina da holan ogi dultzian ez inorre gauza, mesedez. Familian ginela bazkari baten, eta ginen hitz egiten txerria, eta bueno, dena jaten dala, ez? Eta belarriak, eta ez tekize. Eta orduan, hasi ginen zerrenda egiten, baina emozionatuta, Osa, etzan zerrenda egiteagatik zan, eta belarrik, eta hau, eta txuixo mutura, eta ez tekize. Eta, derrepente, nire lehengusina batek esan zuen, eta patatas jamon, eta ingenu... Osa, mundu guztia... Jaiki eta fan. Mundu guztia isildu zen eta behiatu benien da. Osa, benetan, hemen nahi gehala... Ja, animalixan zera... Zea eta txerria eta ze ona dena eta ze produktu kalitatezkoa eta zutzako... Ai, ema. Patatas jamon behondo dago. Ba, kizue patata horiek ez dakatela berez urdaiazpikorik. Bai, veganuen dako... Aromatizatuta daudela. Eta zerkin aromatizatze dituzte? Ja. Hori da nere bat. Nik bazparezitu jaten. Veganoentzako altu gidaukazu idoia? Oso bajo. Bajo, igoko izut, hasi. Horro beto? Nik bazparezitu jaten, baina egia da, nik nire lagunetako bat jarri zen nahiko estrikto gauza haiekin, begiratzen dena, ze askotan beti dago tramparen bat, eta, bueno, zaila jartzen dute. Baina, bai, jamon, bai, jorkeso eta holako guziek, ikusizun, berez, produktua bera ez daukatela. Ezakit, eta igual ez dut jakin nahi, badazpa. Nik ez ditu jaten, baina egia da, ba hori. Eskerrak ezien bakaiu zaporekoak. Gabagatutan, zeu bazeiten doa.
Barkatu iduia, ni esan martzen zerbait. Ez beste barik ez, Amaiak esan duenan arira, nik be hori lagun bate daukela, eta bere adibidez ilusio handixain zotzan, jarraitxu alizetia jaten aukera hori eukitxia, patata horre bejateko azkenean, lehen esan duen moduan, gulatxo hori kentzeko, noizu hemen jondu dauzelako. Bueno, bilatuko dugu adostasun puntu orokor bat. Urdaiazpiko Iberiarra, moztu berria, ogi pixkatekin eta ardo batekin, rufles jamon, patata delako hiek, baina beto, ezta? Aukera. Claro, ez da adostasuna helduko, Ez da egit, Amaia. Ez da. Berez bai, zaporez noski baietz. Nei asko gustatzen zaitu Urdaiazpikoa. Politikoki ja, ez da. Hori da. Baina ados nago zuekin bai. Venga. Guztio ari gatzaizue kontatzen, hain zuzen ere, bai, sexualitatearen tartean, ez dugulako horri buruz hitz egingo, baina hasi gara hitz egiten kroketak eta auta beste eta liatu geha pixkat, baina orain bai, antizorgailuen inguruan izin behar du. Hori da. Bai, aurreko atzaren galdizen benegon itzen nien, goiurik botatako proposamena jarraitxuta, esan dut, hori karreko eta horrena jardungo gare gaur. Así que... Nei hasi zait WhatsAppetik pixkat gaia komentatzen, eta hasi da bai naturalak, kirurgikoak, eta pixkat beldurtu naizia, Zandetu, ama. Nik uste dut, badala gai bat, azkenean, aurrekoan eta azkenean hainbeste gai alditan errepiketan ibili garen, gu jasotako hezkuntza sexual oso urri horren ondorioz, askotan pentsetan du, antizorgailuak murriztu leizkela basakilean jarri leiken kondoira, edo makumezkuok orokorrian hartu gaizken pastilletara. Eta egisa da, badauzela metodo nahiko txo, eta azkenian ikustot honen oinarrixa, egin baten badala sexualitatetik plaserra eta ondoren gotzagate eukitxia, edo reprodukzio eukitzia hori alderatzeko, edo bada modu bat, orduan sorionez, badauz aukera pila bat, eta ondio gaur egun be, ez da bat danik perfektua. Orduan, nik ustot ezagutzan bidez, azkenian topauleikela norberandako onena dana. Eta, nik ustot aukera bat eukitxia ez, beti dauela ondo. Orduan, azkenian, esate oso ez, eta zetarako antizorgailuak garrantzitsuek, egin baten, eta azkenian burura tortegakun lehengo gauzak igual, izen lehizke ez, orduan aldixak, nahi ez diena ordunaldixak ekiditzia, sexu bidez transmitido lehizken infekzioetatik bestia, baina baitxa, gure ugalkortasunan kontrola eukitxia eta familia plangintza bat aurrera eruan alizeteko biharrezko zerak die, ez dakit, kontzeptuak die. Orduen, adibidez, ez, nik azkenengoen formakuntza baten, planteetan zan, apurrate hausnarketarako gai moduan, atzera martxa edo antizorgailutzat hartu leiken. Wow. Kaso antizorgailutzat, ez? Gailu bat ez delako? Bale, metodotzat. Metodotzat hartu ditigen, ez? Bai, korrektu hau izango litzake, bai. Puf, nik esango nuke ez? Ez que, zaila, bino ez. Bai, bota ideia. Esango nuke, berez, ideia oinarrizkoena da berez, ejakulazioa datorrenean atzera egitea, ez? Baina horrek ez dizu alde batetik ziurtatzen benetan horrela izango denik, eta gero hor tartzean gauza asko atera litezke gaizki, eta nik... Bai, ezin eta saldu duzu, ez da idineko oso esan bizabe. Bai, oso purista jarriko bagina, eta onartuta, antizorgailu guztiek badutela utxegite portzentai bat, noski, rankinean tokiren batean jar genezaken metodo bezala, jakitun arriskutasa oso altua dela. Baina ere gehiago, arriskutasa ere ez da neutroa. Atzera martxa hori egiteko momentuaren arabera ere aldakorra da, atzera martxaren aurretik egon diren espermatozoidea agerpen balizko horiek ere inkontrolableak dira, orduan... Jazta, hori da. Agur! Banoa! Arratxaleko 6ak, bagoaz, bier... Nik uste aipatu duzuela, gainera, punto klabienak, esan duzuen azkenien metodotzat eta helburua izanik ondoren gotza bat, ugalkortasuna ekiditia, bai hartu alko gauke
metodo moduan, baina noski, baloretan bozu momentuan egon leizken eta parte hartzen dabien faktore esanguratsu danak elitzak izango gauza bat gomendatu biharrekua. Ez dakit azkenian, egon gare komentetan, depende norberak zelako kontrola dokon ejakulazioan gainen, hori faktore bat da, baina adibidez, jariatzen den likido preseminalan gainen, ez da inolako kontrolik, orduan. Likido preseminala da, gizonezkoetan, orokorrian beti berbain ja, dauke glandula batzuk prostatapeien, deitzen dienak Cooperren glandulak, eta glandula horrek jariatzen dabe likido bat ejakulazio aurretik uretra garbitzeko helburuakin, azkenean gure dana da, uretra txixea arrasto guztixetatik garbitzu, azkenean urtengo dan semen horren kalidadia, izetiko feten. Orduan, karo, gauzien momentu, gorputzak ez da biena pentsetan da, hori ez danik pasauko, orduan, esaten dutena, ezei pasetan da, aurreko ejakulazioetako eta arrastuak egon eskero uretra, horrek kanporatzerakuan, espermatozoideak agertu leizke, orduan, naizta, atzera martxa hau edo erabili metodotzat, ez duzu bermatzen espermatozoiderik ez dienik jaurtiko vaginara. Orduan, gerora, azkenean zuk harreman sexualak, guretzan gauz kasu hontan, koito bidezko harremanak eukitzen ditugunean azkenean orokorrian edo esango nauke helburua plazerra dala. Orduan, guk baldin magabitz azkenean egoera askatzeko eta eroso eta desinibiruta egon biharreko egoera baten kontrol asko jarten botza norberan burua, azkenean azten zaba pentsetan nahi kanpuen bukatuko, ez da sortzen momentu bat erosu, orduan dana izango litzake kontraproducentia. Alde batetik sexualidadia ugalkurtasunetik desberdintzeko eta placer momentu bat moduan zehazteko. Orduan, aldan enean mesedez ez izue hau erabili. Eta importantiena, danean gainetik dala, izen leike aurdunaldixak ekidizu alizatia, baina noski infekzio bat egon eskero tartian, Atzera egitearen, atzera martxaren inguruan erabili da esaldi bat, eta entzule batek Jon Lizek esan digune, lagun batek dio, antes de llover, txispea, euriaren aurretik xirimiri, eta gero hilabete eurietan, eta ikarrezko goldeak eta sarraskiak. Ja, esan biote, oso arraro izen dara, porque gaur esan dale lengo aldixoa bidien etorrela euririk etzabuena. Haze, ez negua izan du. Bai. Idoia da bila dago egutegiari begira, beste txokolatetxoa tartu nahi baduzu hartu, Idoia da bila ni Idoia Sánchez. Astu jate pensauenik, orduan begiratu, tezo deiz, marraski bizeunak. Hartu, neska. Oso grazia ondo izan duz. Ez tranquilo, ondo, ja nik uste eta apurrata, glusemia ondo. Funtzionetako moduan ratutxo bat. Perfecto. Orduan, tartetxo hori, hausnarketatxo hau bota eta gero, errepasotxoa guztako baten itxia, edo, bintzate zertzela batzuk botatzia, antizorgailun naturalak edo, izendatuko litzazkenak. Esan duen moduan, ez die gailu bat, hau da, kasu honetan, nik uste, antizorgailu hori esaten duenean, barrerakorako gabitze gehiago berbaitzen, azkenien daulako pantalla fisiko bat ekidingo dauena kasu hontan kontaktuak bigametuen artean, baina, honik dauzkeixau bideratuta, hori edo aurdunaldixa bilatzeko, edo aurdunaldixa ekiditzeko. Baina, beti berriro gogorara zitza, sexu bidez transmititzen dien infekzioen aurrien, ez dagoela inolako babesik edo zango, ez? Orduan, dago metodo bat, ditzen dana, erritmoan metodua edo ogino, ez dakit exactamente, dela eraten dan, depende hizkuntzia irudikatzen dut, oinarritzen dala, basikamente, danok nik ustot, neska geixenok badauku gure mobilen, hileko egute gisa, klu, ez dakit Islandien, ez dakit zemat aplikazio, eta azkenean horrek itzen dabe, media batzuketarata, jarten dutzue, ez hilekuan hasiera, eta noiz izango da urrengo hilekuan hasieria, eta tarteko noiz izan dizken egun fertilor. Orduen, hori, bentaja moduan izeneke, metodo natural bat dala, baina azkenien hormonetan eta egunerokotasunean dagoen bizipen jardun eta daskanpo faktore pila bat eragin aukileikela gure hormonen gora beretan, orduen,
orokorrian aplikazio batei delegetia gure fertilidadian edo gure ugalkortasunan jarraipen hori apur bat urrixa, edo esango, ez? Benetan ez da gauza bat aldotzuna ziurtatu, ez? Tarte hontan, koitorik esposu izaten, esara orduan geratuko. Igual ezagupen gehiago gongo balitzazke atzien, eta norberan esplorazio handixo, baina holan bakarrik ez. Azkenean, honen oinarrixa egin baten da. Zikluai erreparatuz, hau da, zikluak ataratako medixa horrek, egun emankorretan koitorik ez eukitxea. Eta nire ustez geratzen da porra pobre. Baina, bueno. Egun emankorrak dira ziklo menstrualaren erdigunean daudenak, ez da? Bai, teorikoki, 28 eguneko hileko fantasia horreitan. Batez ere bizi ditugun garai hauetan, ze uste dut txertoak emakumeen hilekoak baditula, uste duguna baino askoz hankaz gorago. Bai, eta jende gehiagorengan. Espainiar estatu mailan inkesta bat, eta bertako datuen arabera, bai urtaten zan hori, gerora, ni irakurri honen arabera, asaldura horrek ez die asko luzatu, baina bai lehengo hilekuan, edo hori bai egon dala eragin bat edo min gehiago sortu jakulako, ero, badaz, bai, kurioso. Pentsa, abenduan gaude, esango nuke gure adineko, gure 20 piku urte tarte horretako emakumeak txertatu zintuztela, ez dakit, udara ostean. Ni iraian. Ni uztaian. Zu iraian. Bueno, ni utzaian. Kasuan, osasungintza profesionala zarelako. Esan nahi nuena da, txertoa baino 3 hilabete beranduago, badira, hilekoarekin oraindik alako alterazioak izaten ari dira. Baina, albo kalte moduan esartzen da, eta aurrera. Dana moduen eta listo. Gero hitz egingo dugu gizonezkoen uste da aurrekoan aipatu genula, ez, gizonezkoen... Bai, insistiruten dara zeo zer, bai. Bueno, ez dut ekarriola konkretuki. Ez baino, deusestatu zala albo kalteen artean buruko mina genuelako, eta... Ogino metodoren inguruan, badago zerbait, guretzako nahiko metodo eroa, dirudi. Bai. Zerute, harreman sexual aktibo xamarra dituen edonori esaten diozu, ez, lasai, bai, hilekoa hemen, orduan, hileko osteko 8 egun hauetan, barra libre, eta denakako jonatu ingo ginak, Noski. Baina gure atxona monei galetuko bagenie, edo gure guraso heldu xamarrei, eurek ezagutzen dituzte hori aplikatu zituzten garaiak. Bai, horrela eukitzen zituzten. Horrela zauzkaten, noski. 8 10 seme alaba. Bai, edo 12, bai. Baina, bai, ez, ikusiko zu, gero beste bi erabiliko ditut, esan moduan, lehen planteatzen moduan hori, antisorgailu moduan, gehiago planteatzen dienak hartu aldixa aurkitzeko, eta bueno, hau izango litzake, edo gino metodo hau izango litzake nik ustot simpliena. Ero, bueno, askotan, behintzat, zuk zeure gorputzan jabe moduan, papel pasibuena, edo hartuko zeuken metodoa esango neuki izango litzake. Eta badauka, ziurrenik, sexualitatearen ikuspegitik beste traba nagusi bat, eta da sexuaren espontanidadea edo gogoa kontrolatzen dugula egutegi baten arabera, eta... Bai, eta jo, ez dakizean, saldu, nik uste aurreko lehen martxatrasianen planteau duen aurretiko ansiedade hori behagertu lehikela kasu hontan, ez? Azkenean dalako gauza bat, realmente ez dauena zure esku, ez da izan, ezin zeik eukidana kontrolauta, esan duen moduan faktore pila bat dauzkan potik orduan, ez da gauza aterosua, ez da gauza dizen leikenik espontaneoa, ez dakit, bai. Nik uste traba gehiago jarri leikela onurak baino. Eta, bueno, beste barik, jakin dizuen existiruten dala, eta, bueno, hortxe dauela, akordo da, ojino metodoa, erritmuan metodoa. Gero badauku bestea, ditzen dana, temperatura basalan metodua. Hau da, kasu honetan bebai, hori, haurdunaldixa bilatzera edo ekitzera bideratuta, inoiz, bueno, infekzioen aurrien, zer esan, ez daukola SBS esateko. Kasu honetan, honen oinarrixa da, apurrate gorputzai gehiago entzun da edo, ze, bueno, datza temperatura basala orokorrean vagina bidez begiratzean, goizian goiz lehengo gauza, hoien jaiki aurretik, bueno, egunero kontrol hori enja, bai konkretu hau edo ondorio estatu leiken noiz emundan ovulazio bat, edo noiz emungo dan.
Orduan, da, hori, grafika bat egunero beteten fango gitzena, lehengo temperatura hori apuntauta, eta, bueno, ikusten da, ovulazioa gertatuko danean, piko igoera bat emoten dela temperatura horretan, eta temperatura hori 3 egunez mantendu eskero, ondorio estatu leke hor ovulazio bat egon dana, ziklo osasuntxu bat izen dela, ovulatorioa, bla, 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 dana ondo. Baina, berriro, horixe, azkenean da, ez da gauzat exactu, azkenean ovulazioa emundan edo ez, eta noiz emundan ikusteko egunero inbiko geuke ekografia transvaginal bat. Eta, evidentemente hori ez da viablia, mate baldin badoko ekografo bat bere txian, eta hortarak hori ingotzan bat ematen laguntzia, eta, igual, izazeike, taka, momentu honetan ovulaudot. Baina, behintzat ja da, igual, zeure buruan esplazio, zure burua begiratzian apurtxo bat geixau oinarratu leiken metodo bat. Orduan, personalmente geixau gustatzea aplikazio batei delegetia baino. Behintzat ja papel hori esan duena aktibotxu hau bihurtzen dalako. Baina, Nik baditut bi laguna ordunaldia bilatzen ari direnak, eta batek esaten du, hori dala bere bizitzako metodoa, asko defendatzen du, eta beste hau esnatzen dalako egunero ordu desberdinetan, eta orduan, saiatu zala, baina ez diola balio, dirudienez... bastante exactua izen bizara, eta ordua... Egunero goizeko 7 egin behar duzu ondori batzuk ateratzeko. Badauz azkenien, metodo honetan lagundu aldotzen, adituak eta badauz, eta dago zientzia oso landu bat honen atzian, orduan, ez da, benetan aurrera eruetia nahi bada izen bizara bastante konstantia, goiurik esan den moduan, ordua mantendu biozu, ez dakize gero kontuen euki biozu, imagina pertsona baldin bezala turnokalan itxen duzula, orduan, oso zaila litzake, gero bebai, ziklo bakarrakin ezin jozu ja ondorio batzuk atara, 3 ziklo bihar dituzu, honek zehazteko. Orduan, gerora, gainera imaginau eta artean sukarra gertuko balitz, beste edozein prozesugatik, ja aldaketa batzuk emuten die hor, orduan, beba izen leke, egin baten hankamotz geratu alko zan beste, esan da? Metodo bat, hori da. Orduan, gero beste bat, izango ziltzakena, hau da, imaginau, hori, beia gesteko zelan dien olako taburete batzuk aukiena 3 hanka Gerora sortzen da taburete bat. Eta orduan, osagotzen, hankabakoitzak bere aldetik ez leuke balixoko. Baina gerora danek batera, sortuko leuken metodo bat nahiko osua dana. Baina, horra heldu aurretik, esplikako zuet, beste metodo bat, hau oinen ditzen dana, metodo de Billings, ja, seme zalantzia berriro, edo moko cervicalan metodua. Eta lehen, temperatura basala erreparatu dutzauen moduan, kasu honetan begiratuko gure flujuan, teksturan aldaketei. Hori, berriro da begiratzia flujuai begiratuta, ondorio estantzia zeintzuk izango litzazken gure egun emankorrak, eta egun horreitan, koitua saiestia. Barkatu, gizon naizen honetan, akaso zuek argi daukazuetan ikez, flujua lodiago, harinago, zer zein da nortzen dana? Normalien, begiratu, egunero fanzeike begiratzen, baina, normalien hilekua eukita gero, egoten die egun batzuk fluxua dan, holan bastante argixa eta bastante harina, eta gerora poliki doia sendotzen, loditzen, elastikotzen, eta bihurtzen, esta ya gardens ditzeko más clara de huevo, ¿ves? Izango balitz moduan arrautza zuringoan modu. Eta oso kuriosoa, atzamar artean hartu eskero eta olaxe, soiase lusatzen, ez da apurtzen. Orduan, hori izango litzake moko fertilena, edo. Orduan, hori begiratzean, eta, azkenean dana autoesagutza parte bat izango litzake, azkenean bada, hilekua bizizeinu moduan hartu geiken einean, olako gauzetan, norberan gorputzan ezagutza hori eukitzia, gerora informazio pila bat emon leikena, importantia. Orduan, nik ustot berriro lehen esan duen papel aktibo hori, kasu honetan, ondiokan aktibo hau da, porque azkenean ja zure eskua sartu bezu tartien, ez dakize, esan da, eunduria eta begiratu, eta orduan, hemen egon leizken, balen adibidez, sukarran aipatu duen moduan, hemen egon leizken desberdintasunak, izan leizken, infekzio vaginal bat edo agertu ezian, segitzuen ikusten da aldaketa bat, izan leikelako teksturan, useinien, ez dakizero, orduan, karo, ja, neurketa hori, edo, apunta egoiken zera horrek, bai egon leizke apurtxo bat aldatuta, edo badauzela, adibidez, medikamentu batzuk badaukiela gaitxasuna flujoan edo mokuan aldaketak sortzeko. Eta elikadurak ere, ez? Elikaduriak berak. Eta hori, orduan, bada teknika bat, bai bier dauenan ikustu dut apur bat, manejo apur bat, ez da izan, maina apurtxoa eta jakintza edo zera batzuk.
Eta, orduan, horrekin batera ja helduko gitzen, aipatu ditudan, azken bi metodo honek batzen ditun metodo ontara. Eta hau deitzen da metodo sintotermikoa. Irudikatzen dutela goiuzuk esan duzun lagun honek, seguramente oinarritxuko dauela hontan, ze bere oinarrixa da, lento komentadoen, temperatura metodua, eta Billingsen metodo da, mokua observatzean azkenengo metodo hau, bixak batera. Berez, ovulazioak eukileizke ez dauzko. Osa, kanpotik begiratzeko, ekografia hori egunero inbarik, hiru faktore edo, hiru gauza erreparatzeko, batetik daukoguena temperatura basala, bestetik mokua, eta hirugarrena litzake norberan zerbixa edo umetoki burua? Bai, zerbixa? Bueno, cabeza de útero, estáis atentos, bueno, cuello del útero, estáis atentos duten cabeza, bai, da, umeto izan lepua. Hori norberak ikutzian eta begiratzea ze alturatan, ze irekian, eta holaxen dauen horrek izango litzake hiru faktoriak begiratzeko ovulazio bat egondan ero ez jakitxeko, jakitxeko ziklua zen momentutan dauen. Orduan, gisa esan da, norberan zerbixa begiratzea, bai da nik uste trebesia handisa eskatzen dauen gauza bat, orduan, badauku metodo sintotermiko hau, honek juntatzen da bela, hori, mokuan erreparazio hori, eta temperaturian grafika betetzera. Orduan, azkenean, temperatura igoera horrek eta moko aldaketa horrek, bat etorreko balitzen, datu gehiago badauko azkenean egin baten, bi gauzak doia zelako batera, esan zekelako. Bai, oin badago ovulazioa, eta oin pentsa honeike, aurden guloz geratu, edo ez. Bai, ez? Eta hori, honek izango litzake, hori izan duenak, nire ustez importantiena da, lehen komentatu duena, apurat, bizitza sexual bat, bikotea harreman jarraitzu bat eukiezian, nik ustotez litzakela norberandako egokixenak edo izango, beti be, esan demotut, seguratzen eksuko ekusek ez harremana gure beste, beti be kontuen ikutxa, igual, koitua saiestu biko zeukela, ez bakarrik ordunaldizia saiesteko, baizik eta hori, esan duen aldez, importantia dalako, gaixotasun edo infekzioei dagokixonez. Orduan, eta gero, pasauko gitzen, barrera edo pantalla ez da izan deitxu alko gutzen. Ez? Nik uste tornei diela igual ezagunenak. Oztopo fizikoa. Bai, hori da. Ez da, nik barrera ditze jat beti. Eta azkenen hori, dauku, nik uste danok ezagutzen duen sakilean jarrileiken preservatiboa, baina bai, dau, alurako edo vagina barruan jarrileiken kondoia, dala, tramankulo bat, erraldoia, estaltzen dozuna, dana, orduan, nik ustot, ez dakit, badao rechazo handixa, ez? Nik ustot orokorrian kondoia erabiltzia, ez? Bai, esango nauke mito edo sinismen asko dauzela eta buruak asko eragiten dabela, ez? Porrat, pentsetan daren sentikortasuna galdu leikela, edo asko estutzen dauela, edo, eta izen leike gisain baten, baina nik ustot arazo handixena dauela, eta azkenean dala gauza bat, orokorrian, danon poltsikotan, danon poltsiko moldatu leikeran, ez da ez dien merkiak, ojo, ez da gizan esan, aukera moduen ikusten dala orokorrian, pertsonatekin lieta zara gure dana, eta daun momentu bat, nun aukera moduen ikusten dan, kondoia erabili edo ez. Eta nik uste arazoa ondixena horretorri leikela, ez? Azkenean, eukiko bagauke ikasitxa, dala gauzat, holandoiana, nik urot babestu, nigatik, zugatik, eta inolako ez jauzi barik, ez dakotzu konfiantzia nigan, ez dakizer, hainbeste kondizionante horreik jokuen sartu barik, eukiko bagauke, hori, zimaz, hau olaxen doia, nik uste arazo asko ekidingo geukela, esaten motute egisa. Azte guguetan, deskurrituet gauza bat, super graziosoa, dala TikToken. Erronka bat bezala, batzutan, gizonek, mutiek esaten dute, ez eskenik kondoia ezin dut erabili, ze eske oso zakila hundia daukat, eta presioa egiten dit, ez, eta eske... Ze haitzaki heteronormatibo previsiblea, Bai, eta orduan ezin dut jarri horregatik. Bale, ez du bingo la rutan. Ya está. Horri, ez da egit, diskurtso horri aurre egiteko bideo batzuk
Neskak, kondoiak, neska batzuk dira, kondoiak hartu, eta igual burua guztiz sartu, edo hanka sartu, liburuak txakurra ikusiet baten. Txakur gaixua. Txakurra sartzen du kondoian barru, nik usteko en plan de vida txoriburu, osea, gezurra da esaten nahi zean, ze bida, eske bida zekintzea sartuet kondoian barrun. Gezurra dala. Zekintzea? Hori, ibilgailua? Furgoneta? Hori baino referentzia zaharra golik baldago. Zu jaio zinenean ze 15 Citroen uraia ez zuten fabrikatzen. Ostra, niri arrapetia kostau. Okinaren furgoneta izaten zanura edo iturginarena? Bueno, nik... Nere ama okina da. Claro. Hori izango da. Nik gizonezko cisgenero bezala gauza bat esan barra daukat kondoien inguruan. Gertadak izuke, bintzet pasazit, kondoi batzuk ez erosago sentitzea. Txikiago baino estuago, oprimenteago direlako. Edo senduagoak igual bera. Edo senduagoak, lodiagoak. Kondoi 1000. Jo, dauzela. Eta seguro zure baino zakila hondigoak badaudela, entzule maite. Beti dago zakil bat hondiagoa eta horrentzako tamainokorik. Beraz, beti dago aukera. Beste gauza bada gizonezkoi, gure erekzio gaitasunaren gora beretan ere, kaso bain erosoa egitea, preservatibo bat erabiltzea, eta horrelakoetan ere asko zonuragarrigoa da, uste dut, zure sexu bikoteari, izan emakume bat, gizon bat, edo bestelako rolez genero batean, edo gorputzatean dagoen pertsona bat, esatea izu. Arazo bat daukat hemen, ze beldur puntu bat daukat erekzio gaitasuna eta preservatiboaren arteko lotura horretan. Hori verbalizatzen duzun momentuan eta bestaletik ulermena sentitzen duzun momentuan gauzak asko arintzen dira. Edo bestela, beste modu batzuk bilatu, sexualitatez gozatzeko, penetrazioak, zure beldurrak eta zure ondokoaren arriskuak balantzan jartzen ditu erarik. Nik uste gauza bat oso interesantea aipatu duzuna dala beldur bat edo ansiedade bat egon leikenean egoera bati aurre itxeko zenbat on itxendoen hori albokuai elkarbanatzia. Baina, klaro, hortarako, ziurre egon bizara, espazio seguru bat sortu behar da hortarako. Orokorrean nik uste dut, harremane osasuntxuak eraikitzen ditzugun pertsonek sortu geikela, osagotan eta topa geikela hortan bide lagunak dien pertsonak, baina bai da pasada bat hori, verbalizetia eta berbaitxia zer pasetan jakun hori albokuai kontatziak zemal laguntzen dauen. Hori, da pasabat. Adibidez, justo, grazia induze, komentetan zebitzienean, azkenean hori gisa da, preservatibo marka, tamaino, forma, textura, pila bat dauzela. Eta adibidez, jente asko, ez dakite, pentsetan da, baina, bai existitzen die XL dien preservatiboak. Kuriosuena da, daukien desberdintasuna diela máximo milimetrikuak. Osa, ez da heltzen 0,5 zentimetroko desberdintasuna, izaten da gainera lodieria, osa, ez da luzerako desberdintasuna. Orduan, gaina normalen bastante garestixoak izaten die, eta askotan desberdintasuna ez da izaten ugarixa, orduan, norberake... Baina, autoestiman laguntzen badu. Hoxe, zabarrun, patzen dezuna da ego. Ego astantzea. Aizu, eta zure bikoteari XL-ak oparitu eta horrek bere egoa hazi eta bide batez bere erekzioa eta bere sexu desioa haziko badu, ongitorra izan da lila. Estupendo. Baina, laburbiltzeko. Pako! Kondoia sartzen zaizu, Pako. Eta gaina gero... Pako gizajoa, gordenak Pako jango ditu. Pako oso itzon, oso izen erreixa da, hola, esan dira, Pako. Gero gaina ere egia da, normalean gizonezkoek eukitzen dutela arazo gehiago preservatiboa erabiltzeko garaian, edo preservatibo guarekin. Bai, baina egia da, hola, orokortasun batean edo, eta neri beti pasa izan zait, bikote sentimentala izan ez dien pertsonekin, nik eraman behar izatea, barkatu? Bai. Osa, esan noski, nik nahi dut, eta nik bazpade beti eramaten dut. Baina eske hori hori eskuntza berdatik datu. Zu etxetik urteten zarenian zezaten dotzue.
Kontuz, bai. Eta kontuz eukitzeko, babestu, bardoan eroen kondoiak. Bai, eta, ala, txapeldun, ega! Bai, da izugarria. Ez dakit, bai. Bueno, nik ez dakit, ez egun baten ama izango nazenik, baina nire esku dauen nik uste talde hortatik ingo dela. Bai. Baina horti dator eta oso kuriosoa. Daneti dau, beti azkenean beti orokortzetan mobiruten gare, eta bueno, azkenean olako gaixetan hori da daukuena, baina bueno, beste barik. Eta, behitu, oztopo fisiko honetatik apurrate alde batera inda, eta antisorgailu moruan igual ez dauko hainbeste leku, edo hainbeste hain ezaguna, baina ipatu duen moduan, sakilendako preservatibua, edo vagina barruan sartzen den preservatibua, aipatzia existitzen diala bebai latexeko barrerak. Eta latexeko barrerak euki esian, preservatibo batekin eta gura ize batzukin behin leizke. Zertu bale, eta zertako biotori. Ez? Badibidez, ez da gizan esan, askotan enbuten dienien olako formakuntzak, ez ni adibidez praktiketan ninguela mediku batekin junitzen, ikasgela batera, ostote TBH-lauko klase batera izan zala, Bilbo aldian, eta bertan ez, aprobate era kutretxo baten, baina izan olako aurkezpen bat, hori kondoian inguruan, ez? Eta kondoia gora, eta kondoia bera, eta nik izan ni zengo banitzake, ikasgela honetan, emakumezko, ni lesbiani izango banitzake, klase honetan, nik izango nahen, hau estoian nirekin, eta gur, porque ez daukot esena bezbabestu biharrik, ez? Esan momentu baten bezaipatu, ni emakumezismoan beste emakumeziz batekin, edo, alba daukan beste pertsona batekin, harreman sexualak euki eskero, eserezetik babestu behar nitzenik. Hori jate, esan transmitidu momentu baten bez. Horregatik gure nanin, aipamentxo bat zera honi, gabitz berbaitzen, olako latexeko laukizuzen bat moduan, preservatibuan material berdinan egin da ongo litzaken zera honetara, erabili leikela, kunilingus bat, aurrera irudatia gure badou, edo anilingus bat, edo zen gauza jartzen da bena zeure agua, eta genitalen parte bat zenan. Eta nik uste badala gauza bat, ez da ona, zero gure gizarten eta gure praktiketan ez da hola, zero presentzia, eta nik uste, emon biojako gola poliki. Ez azkenean, kondoia ezagutzen dugu, ez, latexeko barrera bat da, gogora hastia hau beba dau, eta espadau, kondoiai puntatxua eta azpikaldekua eta erditxik zabalduta, bebai sortu alko zala bat. Hau, gogoan dut jarri zala pixkat modan edo repunte bat egon zala, honen inguruko ezagutzen, gogoan duzuen Michael Douglasek behin mantzuela lako diskurso bat, eta elkarrizketa baten izan zen. Eta ipatuzun, ez da itoz ondo, estarriko minbizia, hori VPH-rekin edo papilomaren virusarekin lotuta, eta hor, ez da segituan ikarrarezko lotura egin zen, ark, ez da berez bazuen edo ez zuen, berak ez zuen izan. Minbizia eukizun. Beak eukizun, estarriko minbizia, eta orduan gero sortu zen ez dakit nola, ondorio kolektibo bat, esan ez Michael Douglasek dauka. Estarriko minbizia, Kazarin Zeta-Jonesi kunilingusa egiteagatik. Eta gaina, klaro, errua. Kazarinena, noski. Uste dut, horren arira eta pixka bat garai hortan VPH-a ezaguna goa egiten hasi zen, nahiko transmisio sexualeko infekzio berria ez da, baina ezagutza nahiko berrikoa. Eta orokorrian nahiko gaizki planteauta dauen gaixotasun bat, azkenean ez da emakumezku hoi bakarrik eragiten duzkun virus bat nik inorakua, baina txertua bakarrik emakumezku ondako dauz hartuta osasun segurantzan bai. Eta hori hemen. Hori hemen, bai, klaro. Adibidez, ez, ontxe dator ustote bakunazio garaixa, eta zuk mutiko baten guraso moduan jartzia erabakitzen bozu, ze azkenean gomendio hori egon badau, ez da gauza bat, esan duzuna, nik beguro gomendioa egon badau, pediatriako asoziaziotik, eta zuk ordaino bioz. Guretzan gainera, ez da gizan esan, ez dau motibauta, ez da ditu hori aurrera eruateko edo konstiente izateko ez dana gauza bat, hori da bakar gauza bat emakumea pasana, ez behitu, Michael Douglasei be paso jakon.
Bai. Ez dakit. Eta hemen ez dakit zein dan prezioa, baino... Nahiko garestixoa, bai. Madriden badauzkatu lagun batzuk, eta erabaki dutenak zehatzea, eta dosi bakoitza 175 bai, eta irudia. Bai, ni adibidez, 84an jaio nintzen, Euskal Autonomia Erkidegoen 85etik aurrera jaixotako eneski hasi jakien jarten, eta nien nintzen sartu. Orduan, diru hori fanzan bai. Alare, Michael Douglasen kasuan, gauzak argitzeran, uste dut, etzegoela ondorio garbirik inoiz agertu, ez? VPH-ren ondorioz izan zen, edo, ez? Beste barik. Olako irakurketa bat izan zen, eta ez dezaten esan orain guari garela hemen, ez da gize errealitate... Bai, inventatzen, ez da gure estilua. Bai, dagoa Michael Douglas bere etxen bigarren kafea entzuten, what the fuck? What did you say? What the fuck you say? Zarata egiterakoan, gertuago egon gara imaginatzetik Catherine Zeta-Jonesekin sexu orala izaten what the fuck hitza entzutetik baino. Ez da tulertu... Bai, indozulako... Letxua. Earra. Ba, intzazuzu gondo, Yuri? Ez. Letxua, earra. Tomateo soki. Tomatez. Joder, tomatea munduko gauzaiko, nenatxo. Eta letxua? Tomate utxi, letxua. Earra. Ba, izan ditugu, astelen motelauak ez pentsa. Oinentzungo duzu nau Anarik ere kanta motelauak izan ditu. Oiukatzen zuna uzoak funtzionariari langileak tabernariari mozkorra. Ez da gitze puntutan gauden idoia. Ni jarraitzeko lain baukat, así que, bueno. Bai. Ba, bitu, adibidez... Itzjoku bat etorri zait burura idoia eta gidoiaren artean, eta baino... Jo, bitu, horrek ekorri duz neri burura, akortan az DBH bin, klaseko lan moduen inbizan irrati gidoi bat. Eta irrati gidoi hori itxen, jarri zuztien ni, eta nire lagun iratiri. Orduan zan, idoia eta irati, irati eta idoia itxen irrati gidoia. Ze ona! Eta beti hori buruen. Ba, bueno, barrera bidezko antizorgailu nik ustot ezagunenak aipatu ditugula, baina badauz bare bat, igual ez dienak hain ezagunak eta uste duena, baino gehiago erabiltzen dienak bebai. Eta horreitako bat da diafragma. Ez dakite entzun dozuen sekula edo irudikatzen dozuen zeitxura eukileiken gailu honek. Ba, irudikatu bezo lako kaputxoi moduko bat, apurrat, bueno, lehen txikitxotan eusen baulako goma batzuk enboten zotezula bueltia eta gero salto itxo sabien, ez dakit. Bai! Ba, literalki dauko forma iguala. Orduan, kasu honetan hori, hau jartzen da, balen komentau duen, vagina barroa, baina zerbixai egokitxuta jartzen da kaputxoitxo bat da, eta orokorrian ez da erabiltzen bere hortan, baizik eta espermizida batez bustitzen da, eta orduan jartzen da. Gomendagarrixea da, zela da, behin koito hori gertatuko dan momentuan jartzia, edo, bueno, maksimo 2 ordu lehen hau eukileke jarritxa. Hori bai, importantia da, behin, koito hori behin bukatu da, bueno, ejakulazioa tartian egon bada, diafragma 6 orduta gero arte eskentzia. Holan, kuriosidade moduan. Orduan, bueno. Beste barik, ez da gauza bat, da gauza fisikoa, oztopo bat behai da, baina, kasu honetan, hori, beste produktu bat biherko leuke. Gero existitzen dabe bai, rollo antzekuakin esponja vaginala edo deitzen dan beste zera, azkenien bebai daukola helburu berdina, ez? Tapoi edo barrera zera hori, baina kasu honetan, dau ja vagina barruan, o zerbisa estalitza. Beste barik, igual ez dira hain ezagunak, baina, existiruten die diafragma honek daukon kuriosidade handixena da, azkenean beste gaiu danak, erabili eta botatzekoak, eta diafragma hau da, kopa euke azkenean, hileko ondako kopa buruen euke gaiken moduan, ez da, azkenean erabili garbitxuta gorde, diafragma honek bai eukiko leuke berera erabiltzeko gaitxasun hori. Orduan, jakin beste aukera bat dala. Apurrate eunekotan, baien moten da apurrat faiotxo geixo, baina, borokorren ondo erabiltzen bada, ez da guzetan. Zetan ez, ez fidagarri xau, ez da izenan esan.
nahiko agerikoa eta ezaguna behar luke, baina badazpada, ñabardura egin behar dugu infekzio sexualen aurrean eraginkorrena, eta esango nuke eraginkorra den bakarra, zakilaren gainean jartzen den preservatiboa dela, ez? Bueno, eta abstinentzia. Eta abstinentzia. Doixa da, hori da, efektibo, euneko eun. Bai. Elizarekin egin dugu topo. Ez, beste bari, baina guretzan ez da gura esan aurrera ezin leikenik eruen sexu harremanak koito bat egun barik. Bai. Beste barik, abstinentzia ez abstinentzia sexuala, baizik eta penetrazio abstinentzia. Hori da. Azkenean, nik ustot, ez duela aipatu eta sexubidez transmititzen dien infekzioi buruz berbaitzen gabitz, eta nik ustot orokorrean edo urtiak aurrera fandien ala, bai daukuela apurrat mediotik deskonexio moduko bat gai honei dagokizionez. Eta datuek holaxen reflejetan dauie. Badago estudio bat, eta bertan ageri da urtero 19 milioi kasu berri emoten diela existitzen dien infekzio danen aurrian, eta honezkero 75 milioi pertsona munduen, dauz kontagiauta senda ezinak dien sexu bidez transmititzen dien infekzioetaz. Espainiar estatuan, adibidez, 2013 garren urtetik urtero 126ko igoeria emunda kontagioetan, ez da inolako bromarik, eta adibidez 2017ko de azkenengo datuek, ez dauzea aktualizauta, 2017 jaso ziren 8.622 gonorrea kasu, 4.940 sifili kasu, 9.865 klamidia kasu, 4.000 gib kasu, eta 17.000 beste infekzioei dagokizionez. Osea, die benetan kontuan hartzeko datuak, ez? Kuriosua da, ze badau hor, hausnarketa antzeko bat, ez? Zein izen leiken honen eragina, izen leiken arriskuan kontzientzia hori guztiz joen izan da, pentsatzia horrek jadiela erradikauta zen gaixotasunak, eta benetan, ez jakiela emuten ikustot benetan daukien garrantzisa, ez? Eta bat, ez bere momentuen, eta ostot aurrekoan planteau gauela, ez? Iesa do, egiban gure gizartian daukon presentzia, eta ez, nik uste bai inguruen pentsan duzun, ez gure inguruan ez da usidarik, ez da VIH-erik, ez da hori planteatzen, eta badau, eta egon badau, benetan baliet, eta askotan esaten dugu, ez, edo zeinekin itxen duzu berba, eta oso arrunta da, ez, sexu harreman esporadikoak izan, eta tartetik oztopo antizorgailu bat, oztopo babes bat ez egon izana. Eta, jakitxia. Nik ustote sexualidadia jakola inondik inora emun bihar arrisku ikuspuntu hori, ez, baizik eta kontzientzia. Eta lehen aipatu duguena, ez, ez izatia aukera bat, eta preservatiboa edo egotia gure harremanetan ez hartuta, gugatik eta ingurukuen gatik. Nik ustot hori zengo litzakela probate laburpena, edo, bintzat, importantiena, hoi deia nagusisa. Ez da egitu dira Sánchez agurtuko dugun, edo azken minuto betan gurekin geratu nahiko duen? Geratu? Bai. Burnoutari buruz egin behar du. Zer egin? Burnout. Burnout. Gauza bat aipatu nahi dut gaiarekin bukatu horretik. Bai. Aitu nahiz behatzen, eta Espaini mailan egontzan kanpaina bat oso famatu izan zala solo con kondon, solo con koko. Bai. Ez, kondoiaren... Abesti bat zauen, abestia eta dena, erabilera sustatzeko. Eta behidaitu naiz, Zeurtetakoa san? Noizkoa dan, 2008. Ostra. Eta pentsatzen jarri naiz, eta nik uste dut azkenek urtetan ez dala egon horrelako kanpaina. Maiak ezagutzen lehen planteau du, ez? Nik bai oroitzen dut, iragarki bat, kanpaina spot olako bat, bi gazte zeudela, ez dakit, noski mutietan eska, txortan egitear zeuden, eta ez dakit, gogoratzen dut bat, etzan hori, ziurretzela hori. Espainiar estatuan, alegia, Euskal Herrian, hemen denok Euskal Herrian bizitako gara, beraz, Pontelo Ponselo entzun. Bai, hori da, egisa da. Pontelo Ponselo zan sidaren aurkako, eta horrek dauzka 30 urte kanpaina. Iesaren aurkako kanpaina izan zen. Markatu, segizuek. Nik adibidez, preservatiboan erabilerai buruz geixen guztu baten kanpaina, eta telebistan enan ikusi, baina bai Facebookian asko rulau zan, eta zan, irudi bat neska bat agertzen zan ispilu baten aurrian.
Ez, barkatu, esan nola nazten. Zien, paretetan ba marrasten diemetiko, sakilak eta marrasten dira azkenen komunetako atietan eta holan, eta eusen, kuriosua zan, baina eusen sakilez aparte, eusen alu pila bat marrastuta. Eta holan ikusten zan, sakil baten marraskisa zelan gerturatzen zan aluetara, eta aluek igezitzen zauen, edo salto fanitxe zauen, eta orduan sakila, hola burumakur moduan agertzen zan. Eta aurrera, eta hori, seiatzen zan, ikusten zelan gertuten zan marraski bat bestera, eta hori, eta orduan, neska hau zabilen begisa pintetan. Eta orduan, heltzen da sakila bere gana, eta hori, tipo marraskisa holaxen, eta geratzegako neskia, eta errepente entzuten da, miko marraski bizi honetan entzuten da zalatia, bateman marrasten da bilenian. Eta neskak bere begisetako arkatzakin marrasten dutza kondoi bat, sakilai. Eta orduan gero ikusten da, zelan hasten da, beste anekin larrutan. Eta hori pila gustatzen jaten, eta buruen geratu jaten. Nei, bazeon beste bat, preservatibo marka batena, eta zan oso simplea zan, baina zan argazki bat supermerkatu batekoa, eta zan apal baten pardelak, eta prezioa, eta supergarestik, ze pardela garesti dira, eta ondon, marka honetako kondoiak, eta prezioa asko merkea bat jartzen zerbait en plan zuk aukeratu, zure diru zorroak eskertuko dizu, olako zerbait, eta ona zan. And then we fly far away. Used to dream of outer space, but now they're laughing at the face, saying, wake up, you need to make money. Yeah. Bukatu da. Justo. Nik utzi eskero gustoko gaten esatia, azkenen aipatu ditzugun antisorgailu danetan, bueno, ez ditugula antisorgailu hormonalak aipatu, azkenen betetan gatelako txitxagei xaue daukien eserak diela, euren mekanismoa eta kuriosua dalako, eta gero, bueno, aurrekoan kirurgikoak benetan aurkeztu genitxun, bueno, ez dakit baten bati edo geratu eskero. Gogorarazteagatik kirurgikoak adibidez basektomia esan nahi duzu. Hori da, basektomia dela oso errutinarioa dan, oso, esan da, intervenzio oso rutinarioa bat, oso erresa da, basikamente da, hori, bueno, barrabiletatik prostatara doian odixa, azkenean dela barrabiletatik bertara eroten dituen espermatozoidien odi hori moztu, orduan da semena dau, baina ez dauko espermatozoiderik, eta emakumezkoen kasuan, bueno, orokortzian beti be, trompa ligadura izango litzakena, da azkenean umetokitik, esan dago, bulutegisetara doian bidea, azkenean trompak dianak, horrek moztu itzen dira, orduan, hileku eta dana badauz, azkenean desberdintasuna, gure zikluen desberdina da ziklo barikoa eta zikoendrometriala, orduan, guretzan bai emuten da hileko bat, baina ez da ovulua, ez da helduko inoiz umetokira. Basektomia atzera bota daiteke? Bixak bota lizke atzera, baina ez da uspentzauta hori itxeko. Vale. Eta aurrera eta atzera, basektomia gizonezkoena askoz interbentzio harinago eta errasagoa da da, cirugía menor ambulatoria, total, osagotzan da, mosketa bat, itxen dana orokorre baize da, zeinoakin itxen da, bazkinen, hobeto dalako, ez, baina, bueno, da, anestesia lokalakin, eta gero oso rekuperazioa erraixa dauko gainera. Ordu batutakoa. Egun hortan akaso ez urrengo gunean gozo-gozo. Baina gozo-gozo esan nahi nun. Igual gabortan... bueno... Igual gabortan sexualitatearen beste alor batzuk esploratu behar dituzue. Gero dauko gainera puntazo bat, porque, claro, beine interbentzioa inda, gerora espermatozoide hor batzuk badauz ondio, eta hori garbitxuin bida. Orduan, entregau bier dier, rutinariokin, behin interbentzioa eta gero, semen muestra bat entregau bier da 2 hilabetera, eta beste bat 4 hilabetera, eta tartien, evidentemente, gomendatzen da, ejakulazio asko izatea, tartien garbitxu izateko, así que berez, oso prozeso placenterua. Beiraze ondo, Pako, eta zu eskatzen zure emazteai, iteko trompa ligadura, eta besko zerrixagoa da, zuk egiten baduzu. Pako, gaur pasa inaiz pixkate, Pako. Gaur amakik bat, majo. Pako, entzun behartzen itun. Hala ere, gauzak informazioa ondo emate aldera ja, basektomia eginezkero, noski esango dizute, baina 2 hilabete horietan balimazabiltzan mustrak hartzen semena ez dagoela jakiteko, tarte hortan oraindik neurriak hartu beharko dituzu. Bai, noski. Behin ikusi arte, zure muestrak lehor daudela. Ez daula soldaditori, bai. Guk esan dizuegu, burnoutaren inguran hitz egin behar genuela, baina ez dugu denbora asko ematen, eta pentsatu dugu, hobe dugula, gu ere ez burnoutatzeko, gu ez erretzeko, ez bukatzeko xixuinda,
musika pixkatekin agurtuko zaituztegula, eta garagardo atortzera guazela bigarren kafetarrok, eta Idoia Sánchez ere animatu da. Horpeian ikusi dut animatu dela. Idoia Sánchez kantu aukeratzen da guzti utziko dizugu, pentsa. Ala, ze horea. Zero baldintza barik. Zero baldintza barik. Bueno. Badaude talde gutxi batzuk, bueno, kostatzen zaizkigunak. hartzea. Bai. Baina ez dut uste horietakorik esango duzunik, Lase. Ez. Beitu ba. Pentsa, ze lausoagean tabureti eta guzti jartzeko moduan garela. Ez, beitu, ingotzato hori, ointau superfaman, azkenian 2021 bukaerara helduare, eta Spotifyek itxen dutzu hori itxeko urte osoko laburpen handi. Bai, rap. Hortean, urte hontan nire talde entzunena edo izenda Bifiklairo, ez dakit ezagutzen duzuen, da talde eskoziar bat, 3 gizonezko osatutakoa, eta atara da beha urten CD bat, deitzen dana ez dakit, oin bertaren jadetorri. The Myth of the Happily Ever After. Eskerrik asko. Eta bertatik nire kantarik favorituena da A Hunger in Your Heart, así que, honekin bagoazela, Idoia Sánchez García agurtu egingo dugu, entzulei dagokienez, egurekin geratzen da, sekustatu egingo dugu pixkatean. Bi aste barru esan barru, baina ja gabonen asuntoanekin galduta nao. Bueno, zuek entzungu egunero, eta tokatuko zaizue. Oso ondo. Amaia Resendegil. Amaia! Atorren astelenen arte, Amaia. Goiuri ez izarandia, bihar arte. Bihar gainea mano gabiltzamen. Eskuz eskukoa. Bueno, baina gauza asko dauzkau, Juan Ignacio Artxoaga datorkigu. Unai Elordi teknologia zaritzera, Alberto Barandiaran bere liburua zitzera. Gurea falangista zen. Pako sartzen, seguro. Pako sartuko den, bai. Idoia Sánchez urren arte. Eskerrik asko eta talde ondan hori. Eta zuri entzule bihar arratsaleko 4etan hementxe Naiz Irratiaren sintonien bigarren kafean. Jarraitu horre, Arianeko lankideak segituan izango dituzuela mikrofonaren bestalde. We'll take nothing with us.
Keep calm and bigarren kafea.